¿Qué tal? Egun on, buenos días a todos y a todas. Desde el audio, segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira. Recordamos en el día de hoy casi 59 kilómetros de recorrido a partir de las 10:30. 4 pasos por el Alto de Santikuruch, 1 por el de Respaldiza, el liderato de Mirari Gochi, la ciclista amurrioarra, vencedora en el día de ayer precisamente en Amurrio. Hoy defiende el maillot amarillo la corredora del Baque. Hoy desde la avenida Zumalacárregui, aquí pegaditos a la sede de la Sociedad Ciclista Llodiana, albergamos esta segunda etapa. Así que nos ponemos ya en marcha y en principio vamos con la presentación de las corredoras, de las participantes en esta segunda etapa de la Aiarako Bira Femenina 2025. Bai, egunon, esan bezala hementxe gaude emakumeen Aiarako Biran bigarren edizioan eta bigarren etapan, eta txokoa ikusgarria izan zen Orozko eta Amurrioen arteko 60 kilometro horiek, benetan ikusgarriak izan ziren, 20 pasaka emakumeen taldeekin, 150 txirrindulari gazte, kadete eta juniorren arteko, txirrindulariak, eta zelako ikusgarritasuna erakutsi zigutena atzoko lehenengo etapa horretan. Aukera ederra, Aiaraldean gaudela gogoratzen dizuegu, Euskal Herriko mendebalde basatian, eta ze aukera ederra, Orozkotik, Itzinaren, magaletik hasteko eta Amurriorainoko zirkuito zigizagatzu horretan, gure txapeldun gazteak erakus dezaten euren ahalmena. Gaurkoan be bai halakoxea izango da, hemen Laudion gaude eta Laudion, emakumeen Aiarako Birak aurkeztu eta prestatu duen zirkuito berezi honetan, ia Belgikako klasikoetan bezala, halako serra moduko zirkuito bat izango dute, oso bizia, eta ikusiko dugu aber hankak eta indarrak zelan dauden, ze benetan, aukera ederra duzue paregabea ikusteko etorkizuneko txapeldunak hemen Aiaraldean. Isosmendi también, con dos de sus ciclistas presentes en la salida en el día de hoy, Silvia Garballo, Ainhoa Lara, también bienvenidas. Mucha suerte, chicas. Halaxe da, eta oinarrizko txirrindularitzan ezin falta Nafarroako aurkezleak, Izozmendi taldeak, bestelako maila dagoen Nafarroan, eta neska hauek bai erakutsiko digute gaurkoan zelako maila duten Izozmendi taldean. De nuevo nos volvemos hasta Salamanca, damos la bienvenida al equipo HID Ciudad de Salamanca. Vera Álvarez y Bete Dimitrova en la categoría junior, en cadete Luna Ávila, Vera García, Sandra García, Paula Rincón y Sofía Santos. Bienvenidas. Beste talde klasiko bat, Aiarako biran, HID Ciudad de Salamanca sailkotean, beraz txalo bero bat, zorterik onenak. Equipo Sanchidrián Reocín desde Cantabria también, presente en el año 2025, en esta edición 2025 de la Aiarako Bira Femenina con Alba Liaño, con Maricha Sánchez en esa categoría cadete, también corredoras de la categoría junior como Marta San Justo, Sofía Martínez o Claudia Valentina Nieves. Suerte. Bai, esan bezala, hemen daukagu laukotea, EC Santillana Reocín, Kantabriatik etorritako taldea. Beraz, zorterik onena eta gure txalorik zaratatsuena eurentzako. Algarbi Urdaibai también presente en el día de hoy con esta corredora, con esta ciclista. Ella sola, pero que a buen seguro va a tratar también de dejarse notar. Bienvenida, suerte. Aurkezpen, aurkezlari bakarra gaurkoan, zorterik onena Urdaibaiko taldearentzat. Bueno, vamos con el conjunto extremeño del Electromercantil GR100, con Ana Cotrino, con Delia Dionisio, con Paula García, con Lucía González, todas ellas en categoría junior, además de Lourdes Gómez, Paula Jiménez, Ana Lospitau, Rocío Martín, Elena Martínez y Laura Pérez, equipo Electromercantil. Benetan, eskuadra izugarri handia ekarri digute, txaloak eurentzako, esker mila neskak, zorterik onena gaurkoan Aiarako biraren bigarren etapa honetan. Más corredoras, en este caso desde Guipúzcoa, el equipo JRG. También otro de los históricos en Norclam, JRG Norclam, presentes en esta edición 2025 de la Aiarako Bira. Les damos un aplauso, venga, también la bienvenida para ellas. Ahí están, con Ane Zubeldia, el resto de compañeras del conjunto guipuzcoano. Beste talde bat Gipuzkoatik, Norclam hemen hirukotea aurkezteko Gipuzkoako maila. Txaloak neskak zorterik onenan. Elena Cuenca también, formando parte de ese equipo, lo mismo que Katia Gouveia. Bueno, equipo RPK, el equipo alavés. Fuerte aplauso también para ellas, ¿eh? El único conjunto de la provincia, en este caso, el conjunto de categoría cadete, todas cadetes de primer año, las corredoras del equipo RPK Udapa, todas alavesas prácticamente, con Larraitz Bernaola, Paula Medel, Alaix Ruiz, Ayala Bravo, Nayara Sede Jauregui, June Sancho Yerto, Aisea Tamayo y la vizcaína Laia Sagardui. Bueno, eta hemen daude Arro, Arabako taldea RPK Udapa, txaloak eurentzako ze ederra den ikustea hemen, neska gazteen talde hau, Arabako talentua plazaratzeko gogoz, emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan zorterik onena etxean zaudete, gure txaloak bereziak eta gure oihu berezienak zuentzako dira, animo neskak. Ahí estaba el equipo alavés del RPK Udapa de Álava hasta Asturias. Para dar la bienvenida al equipo Viella Gutrans con Daniela Arce, Lucía Vuelta, Estela Fernández y Aurora García. Bienvenidas, chicas. Hemen daude Asturiaseko laukote hau, aurkezten Puxa Asturias, zorterik onena, zuentzako gaurkoan. Muy cerquita nos vamos, de Asturias hasta Cantabria. Seguimos bordeando el norte para dar la bienvenida al equipo Río Miera Meruelo, con Celia del Campo, Lierni Aldaiturriaga la Alavesa, Silvia Simón, Zara Suárez y Ania Sisniega, todas ellas en categoría junior, mientras que también presencia En la categoría cadete con Candela Ruiz, Sofía González, Irene Álvaro, Valentina Chico y Claudia Martínez. Suerte a todas ellas. Bai, zorterik onena, bederatzikote bat, zelako talde indartsua. Ba, Kantabriatik etorritako hauxe, zorterik onena. Txaloak eurentzako be bai, eh? Oso goiz da, goizean, dana eman zuten atzo, baina gaurkoan, ba, espektakuloa emoteko prestu etorri zaizkigu txirrindulari gazte hauek. Bienvenida también para otro equipo emblemático, el equipo guipuzcoano del Andoaingo. También en boca de todos en las últimas semanas por los triunfos que está consiguiendo Irati Aranguren. En esta ocasión aquí con dos cadetes, aunque solo sube una, pero en cualquier caso ahí las nombramos también. Olaya Gayoso, Madi Ormazábal. Suerte, también para ella. Bienvenida. Halaxe da, Andoainen maila handia dago txirrindularitzan eta horren erakusle izango da gaurkoan be bai Andoaingo txirrindulari talde honek ekarri duen eskuadra kadeteena eta bueno, zorterik onena zuentzako be bai. Equipo Fuenlabrada con Celia Gutiérrez, la ciclista de categoría junior, además de todas las que compiten en la categoría cadete, el conjunto madrileño que también es habitual en lo que es la Aiarako Bira masculina y que presenta también aquí otras ciclistas junior como Celia Castro, Ainhoa Suárez o Sara Villarreal. Halaxe da, Fuenlabrada talde klasiko bat da Aiarako Biran, eta gaurkoan be bai, ekarri dute eskuadra potente bat, seikote bat Madrildik, zorterik onenak, neskak. Equipo Baister, sin duda alguna, el gran protagonista en el día de ayer junto a Mirari Gochi, sensacional el trabajo del conjunto gironí, ahí está subiendo al podium, defendiendo unos cuantos maillots en categoría cadete con Ibet Alcaraz, Jana Musquera, Valeria Pinol, segunda en el día de ayer. El aplauso de todo el audio para el conjunto catalán con María Gutiérrez, Ariadna Miguel, Adriana Vargas y Julia Vilanova en categoría junior. Halaxe da, Gironatik etorritako neska hauek dana emotera etorri dira eta atzo lehenengo etapan erakutsi ziguten zelako maila duten, beraz, bon dia neskak, animo, zorterik onena zuentzako be bai, emakumeen biraren bigarren etapa honetan Laudiotik, izango duguna 60 kilometro eta, kasu honetan, taldeak aurkezten jarraitzen dugula. De Girona hasta Pamplona, para saludar, para dar suerte a las corredoras del Timac Agro Ermitagaña, Celia Cayuela, Alba Fuentes, Ione Baigorri, Enara Pérez, en categoría cadete, las ciclistas del Timac Agro, además de las junior, Yuna Montalbán, Anabet Alonso, Iraia Herrero. Bai, halaxe da, beste behin ere Nafarroan gaude, han izugarrizko maila dago gaztetxoen artean, eta gaurkoan be bai seikote potente bat ekarri digute, beraz, zorterik onena gaurkoan neskak. Otro equipo salmantino, en este caso el Mirat, tres escuadras, desde tierras charras que se han acercado a disputar esta segunda edición de la Aiarako Bira, con dos corredoras junior, Laida Hierro e Irene Moreno, y en este caso cinco de categoría cadete, Loira Blázquez, Chabela González, Gisela Herrero, Vera Iglesias y Jimena Laiz, las ciclistas del Mirat de Salamanca. Bai, eta esan bezala, Nafarroan baldin badago, harrobiaren lana, Salamancatik be bai, hirugarren talde bat dugu, eta hemen dagoen maila erakutsiko digute seikote honetan, txaloak eurentzako, zorterik onena. A ber, baduzuen aukera erakusteko, Salamancatik duzuen maila handi hori. Equipo Zuk Limousin también, el conjunto guipuzcoano, desde Tolosa, con Katisa Navarro en la categoría cadete, lo mismo que Madi Saizar, con Malen Yurrieta, con Maisa Odriozola, con Asara Odriozola, las ciclistas también de otro de los equipos de referencia dentro del ciclismo femenino, Zuk Limousin. Bai, halaxe da, Gipuzkoako beste talde garrantzitsu bat bederatzikotean aurkezten zaigu gaurkoan Laudion emakumeen Aiarako bira honetan, zorterik onena neskak, ikusi nahi dugu zuen mailotak, ihesaldian. De Guipúzcoa a Vizcaya para dar la bienvenida al equipo Occident Punta Galea, el equipo de Guecho, ese maillot inconfundible de color naranja, que sin duda alguna seguro en el día de hoy se va a dejar notar a lo largo de esos 61 kilómetros de recorrido, con Maialen Aza, con Naya Bilbao, con Regina González, con Aroa Magaz, con Garasi Marzan, Naya Muniz, Tatiana Roizo, Jone Fernández y Maialen Narbona. Halaxe da, Bizkaiko beste talde klasiko bat, hor be bai urteak eta urteak daramatzate, harrobiko txirrindularitza bultzatzen, eta emakumeen kasuan be bai, beitu zelako eskuadra ekarri duten, Aiaraldearaino. Esker mila neskak, ongi etorriak, zorterik onenak gaurkorako. Como no, el equipo de la líder, de la mejor hasta el momento en esa clasificación de Mirari Gochi, la junior, la ayalesa que defiende ese maillot amarillo después de su victoria en el día de ayer en su casa, en su pueblo, con las cadetes también Aroa Barreras, Eari Atxalandabaso, Leire Heras, Nagore García, Noa Vega y Onintxe Barreras. Baqué Movistar Team, bienvenidas. Enhorabuena por la victoria de ayer, suerte. Bai, ongi etorriak neskak, presiorik gabe, Ia etxean zaudete, ziurrena Mirari kontatuko zizuen zelako zirkuitoa duzuen gaurkorako, eta zelako ardura zuena, defendatzeko maillot garrantzitsu horiek. Zorionak, animo neskak gaurko etapan. Y también la bienvenida a esa corredora del equipo valenciano de la Universidad Politécnica de Valencia, otra de los ciclistas también que, aún no contando con equipo, pero en cualquier caso también se ha querido acercar al Valle de Ayala para disputar esta Ayala Bira 2025. Bienvenida, desde Valencia, el equipo Universidad Politécnica de Valencia. Bai, zorterik onena, Amunt Valencia. Ahí está la ciclista que representa al equipo valenciano en esta ocasión, Claudia Castaño, a la que por supuesto que le deseamos toda la suerte del mundo. Bueno, pues en la cuenta atrás de lo que va a ser esta segunda etapa de la Aiarako Bira, con salida aquí en Llodio, meta en la misma avenida Zumalacárregui, 50 y casi 9 kilómetros de recorrido a partir de las 10:30. Veremos a ver si Mirari Gochi es capaz de defender esa preciada prenda, ese jersey amarillo que con brillantez consumó en el día de ayer después de la escapada que protagonizó la ciclista del Baqué en los kilómetros finales. Bai, halaxe da, zirkuito oso polita izan zen Orozkotik Amurriorainokoa, zigizagatsua eta ihes eginda, eskapatzeko, aukera handiak ematen zituena, Mirarik, bailarakoa da eta izan zuen aukera, probestuta bere zirkuitoaren ezagutza, erakusteko zelako maila handia duen. Gaurkoan aldiz, bigarren etapa honetan, Laudion aukera ederra, goi mailako txirrindularitzaz gozatzeko. Emakume hauek gazteak dira, eskoletatik datoz, kadeteak eta junior mailakoak, baina erakutsiko digute duten, talento guztia. Nos quedaba también por dar la bienvenida a Justine Omprarel, la corredora del Albi Velo Sport. Así que también la recibimos aquí en el podio, le damos un fuerte aplauso. Le deseamos toda la suerte del mundo, a la ciclista Justine Ompraret. Txaloak, txaloak berarentzako. Esan bezala, aukera ederra 10:30etatik aurrera, 60 kilometro hauetaz gozatzeko eta ikusteko etorkizuneko gure txapeldunak? Orain, emakumeen tourra ikusten dugula eta Euskal Herriko txirrindulariak nola ditugun, Bertan ikusten dugu Uxue Ostolaza dana emonda, edo Demi Vollering, edo, Auskalo eta auskalo zenbat txapeldunak, maila guztietakoak, mundu osokoak etorri direnak Euskal Herriera, erakusten euren maila, halaxe egiten da etorkizuneko txapeldunak. Aiarako biran 150 txirrindulari gazte, penintsula osotik etorritakoak, asko euskaldunak, izango duten aukera bi etapetan, 120 kilometroetan, garatzeko, elkarren artean ezagutzeko eta, profesional mailakoen antzerako, lehiaketa batean, tipi-tapa, euren bertuteak, euren historia kontatzeko txirrindulari bezala. Eta zelako aukera ederra, zeinen harro gauden hemen Aiaraldean, aukera izateko, eurak ezagutzeko, eurak txalotzeko, eta nork daki, hemetik, urte gutxi batzuetara, Itzulia Women edo Tourrean ikusteko aukera izango baitugu, beraz, zorterik onena. Beno, eta orain arte ikusten dugu txirrindularitza giroa, ez? Zenbat ezagun, Aita, ama, bultzatzaile, zale, hemen etorri direnak bultzatzen neska hauek, laguntzen bidegurutzeetan, motorrekin, seinaleak jartzen, guztia beharrezkoa da emakumezkoen eta gaztetxoen, mutikoen be bai, lehiaketa hauek bultzatzeko, horrela egiten baita, pixkanaka, horrela garatzen baitira etorkizuneko txapeldunak. Eta gaurkoan ikusiko dugun maila handiko lasterketa izango dugu gaurkoan, ikusten dituzuen taldeak oso ezagunak txirrindularitza mailan, bai Gipuzkoa, Nafarroa, Bizkaitik, baina bai Kataluniatik, Valentziatik, Salamanca, Fuenlabrada, Balearretatik, Kanarietatik, benetan 150 emakume gazte, kadete eta junior mailakoak. Eta zirkuitoa, Laudio inguratzen dutena, pixka bat klasikoen antzera, buelta ezberdinan Santa Cruz, altuera horregaz, eta gero, muino nagusiena Arespalditzan izango duguna. Dagoeneko tropela prestatzen, hemen, Zumalakarregiko, zuzen honetan, motorrak zai eta dagoeneko jendea urduri ikusten dugu, eta ez da nola nahikoa gaurkoan duten erronka, izan ere 60 kilometro izango dira, eta hainbat aukera izango duzue zale moduen, Laudiotik, pasatu baitirelako, laupa bost aldiz, eta gero Arespalditzara antza joango dira, beraz aukera ederra Zumalakarregira etortzeko, kafetxo bat hartu eta txalotzeko, 150 txirrindulari gazte hauek, kadete eta junior mailakoak, beraz, gogoratu emakumeen Aiarako biran gaudela, bigarren edizioa, eta gaurkoan bigarren etapa honetan, dana erabakitzeko prestu. Bueno, recordamos que la carrera se puede ver desde ya en directo a través del canal de YouTube, así que toda la etapa en el día de hoy se podrá ver en directo los casi 60 kilómetros de recorrido que tiene esta segunda etapa. Recordamos con esos 5 altos de tercera categoría, las 4 pasadas por Santikuruts, la de Respaldiza en el kilómetro 29 y los 3 sprints especiales ubicados en el kilómetro 16, 39 y 45. Serán los puntos calientes de esta segunda etapa de la Aiarako Bira femenina. Beno, esan bezala, 15 minutu geratzen zaizkigu, gutxi gora behera, hamar terdietarako, eta gaurkoan Laudion 60 kilometro izango dute aurretik gure txapeldunan gazteak, Laudio, eta gogoratu Santi Kurutzetik, lehenengo bi pasada ematen dituztela, gero Arespalditzara joateko, han beste muino bat izango dute, eta beste aukera bat, tropelaren agintea apurtzeko, eta handik berriro bueltan izango ditugu, Laudiotik beste bi pasa, beste igarotzeko birritan, Santi Kurutz, muino txiki baina bizi hori, eta bukatzeko, hemen Laudion, aukera ederra hamar terdietatik aurrera, ikusteko emakumeen Aiarako bira, 150 txirrindulari gazte, kadete eta junior mailakoak, penintsulatik etorritakoak, eta atzo esan bezala izan genuela lehenengo etapa Orozko eta Amurrioren artean, bertan gailendu zen zirkuito eder paregabe horretan, gailendu zen Mirari Gotxi Olartekoetxea, bera baiarakoa izanik ezagutzen du,. Ba, zikloturistok ezagutzen dugun bueltatxo polit hori, Orozkotik, ba, Bergantzatik pasa, handik igaro, Bergantzako dorrea igaro, eta gero Lezamarantza joan da, bideko, eta handik beherantza berriro Amurriorantza, egiteko 8 bat bezala, Larrabeko muinoa, eta gero Lezamako San Mameserainoko igoera, eta benetan etapa bizia suertatu zen. Bertan izan zuen aukera Mirari Gottschik, probesteko, San Mameseko Larrinbeko, jaitsiera bortitz hori, eta aurkeztu zen bera bakarrik, Amurrioko helmugan. Dagoeneko ikusten ditugu, txirrindulari guztiak prest, aipatzen euren artean azken beroketak, aipatzen euren artean atzoko komeriak, eta plazerra da emotea, ongi etorria, hainbeste, estimatzen dugun, tropel handi honi, ez? Gipuzkoatik, Bizkaitik, Nafarroatik, Kantabriatik, Salamancatik, Madrildik, Kataluniatik, Valentziatik, Kanariar irletatik eta Balear irletatik etorritako txirrindulari hauei dagoeneko motorren burrunba igertzen da, eta prestu errepide alboetan, txalotzeko eta auspotzeko txirrindulari hauek ikusteko dana erabakitzeko geratzen da. Atzoko emaitzen ostean ikusiko dugu ea BAKE taldeak aukera izango duen, defendatzeko liderraren eta mendiko lehenengo zailkatuaren maillot preziatu horiek, edo aldiz, jendea lehertzeko prestu egongo dan eta buelta emoteko prestu egongo dan. Beraz, laster batean erabakiko da, hasiera emango diagu, beraz, prestu, 10 minutu barru hasiera emango baitiogu emakumeen biraren bigarren etapa honi. Prácticamente 10 minutos ya para el arranque de esta segunda etapa de la Aiaralako Bira aquí con salida y final en Laudio, en la avenida Zumalacárregui, con esos 5 puertos de montaña y con la presencia hoy de Marta Lalaguna, quien fuera ciclista profesional en los años 90, inicios de los 2000, compañera de Joane Somarriba, de Izaskun Bengoa, también la que fuera corredora amurrioarra, y en la última fase también compañera de equipo de Eneritz Iturriaga, hoy directora, por ejemplo, del NICAT, el equipo profesional. Hola Marta, egunon, buenos días. Opa, egunon, denori. Bueno, qué ilusión, ¿no? Volver a verte por aquí, ver ciclismo femenino. Nos retrotraemos un poco 20 años atrás, por ejemplo, allá por los 90, un poco más. Qué cambios, ¿no? De entonces a ahora. Abismales y gratamente que sean así, porque se trabajó mucho para que hoy en día las chicas tengan estas oportunidades que están teniendo. Todavía queda trabajo por hacer, parece que no, pero sigue, pero bueno, el granito de arena lo pusimos, no solo yo, sino muchas compañeras que nos han nombrado, evidentemente fuimos un grupo muy, muy reducido, pero al mismo tiempo muy grande, pa poner este granito de arena. Oye, te conoces estas carreteras como anillo al dedo, ¿no? Porque unas cuantas veces ya has corrido y seguro que he entrenado por aquí. Sí, bastantes, bastantes. Ha habido kilómetros en las piernas para reconocer y conocer estas carreteras. Lo del Valle de Ayala es todo el rato sube, baja, no hay descanso. Rompepiernas. La verdad que si quieren hacer una carrera bonita la van a tener, porque la dureza la ponen las corredoras, corredores, pero bueno, en este caso son las chicas, la pondrán, seguro que van a dar un espectáculo precioso, no lo dudo. Y tienen circuito para hacerlo, o sea que adelante a ello. Oye, ¿recuerdas cuando tú eras cadete junior cuántas más o menos competíais? ¿Qué pelotón teníais? Porque hoy aquí tenemos unas 125 o 130, no está nada mal. Pero cuando tú eras cadete junior, ¿cuántas más o menos competíais en las carreras? Bueno, pues si llegábamos a 50, yo era cadete y hacía los mismos kilómetros que las élite, pues unas 50 chicas. Fíjate, y ahora doblamos, lo cual no está nada mal, ¿eh? Muy bien, está muy bien. Como he dicho al principio, da gusto que el trabajo que se hizo se recojan los frutos y que ellas mismas que están haciendo también trabajo para un futuro lo vean y lo veamos todos. Y que sigan apoyando a las que vienen por detrás. Sí, sí, es lo que nos toca, hay que apoyarnos unos a otros, es una cadena esto y adelante. Bienvenida, Marta. Mila esker, y venga, ánimo, chicas. Ánimo, chicas, claro, el mensaje de Marta La Laguna, que se encargará de realizar el corte de cinta también en breve. Le damos la bienvenida y las gracias, mila esker por estar hoy aquí en el audio en Llodio. En breve vamos precisamente con ese corte de cinta. Vemos ya en la primera fila a las portadoras de los diferentes maillots. Esa segunda fila para el equipo RPK Udapa, la única escuadra alavesa, y a partir de ahí los diferentes equipos, las diferentes corredoras que van a disputar esta segunda etapa en breve, en unos minutitos, desde aquí, desde la avenida Zumalacárregui. Bai, zeinen ederra ikustea zeharkako eredu hori, eta Martarekin, hitz egiteko aukera izan dugu, eurek hazitako bide horretatik datoz gaurko gure txapeldun hauek, eta ikusten ditugun esan bezala, Demi Vollering edo, ez dakit, Uxue Ostolazaren pareko txapeldunak, hemen egosiko da etorkizuneko, txapeldunen hauen istorioa, eta Aiarako bira horretarako etorri da, eurei emoteko plaza bat, euren gaitasuna, erakusteko, eta guk Aiarako bailara honetan, gozatzeko goi mailako txirrindularitzaz. Eta plazerra da, eta ikustea, hemengo erakundeek zelan ikusi duten, beharra, ez, bultzatzeko emakumeen txirrindularitza, eta horretarako hemen Aiaraldean Euskal Herriko mendebalde basati honetan ditugun errepide apartak, plaza eta bide izango dute euren istorioa kontatzeko, txirrindulari bezala, ez, jarraitzeko, aspaldiko txirrindulari txapeldun horien bidea, eta noski garatzeko, eskoletan egiten zuten moduan, pertsona moduen eta kirolari moduen, beste pausotxo bat, beraz zorterik onena, eta prestu gaude gozatzeko zuen ekimenaz ikusiko dugu tropel mardula kadete eta junior mailetan, esan bezala hogeina pasako taldeekin, eta auskalo, laster batean urte gutxi batzuetan hemen gaurkoan ikusten dituzunen, txirrindulari gazte hauek, ziur nago ikusiko ditugula, Itzulia Women edo La Vueltan edo Giroan edo Tourrean, ziur nago. Beraz, txalorik onena, zorterik onena neskak. Ez gorde ezer, gaurkoan Aiaraldean, asko dago jokuan zuentzako, beraz, emakumeen Aiarako biraren bigarren etapa honetan, ia dana prestu hasiera emoteko. Adi, zaleok, goi mailako txirrindularitza dugulako zain gaurkoan Laudion. Bueno, vemos ya ahí en esa primera fila a Adriana Vargas, a Haizea Tamayo, Mirari Gochi, son las diferentes portadoras de esos maillots, de las diferentes clasificaciones generales, montaña, sprints especiales, primera cadete, primera junior, en este caso en primera fila. Y en breve vamos con ese corte de cinta protocolario que va a tener lugar aquí en la avenida Zumalacárregui, previo al arranque de esta segunda etapa aquí en la localidad laudioarra. Dagoeneko bi irtera puntuan aurkeztu zaizkigu maillot guztietako ordezkariak eta ongi etorria emoten Arabako taldea RPK Udapak. Ze plazerra Arabako talde bat ikustea kadete mailan, esker mila enpresei eta bultzatzaileei, ze zuek egiten duzuen, bultzada txiki horri baliatuz, ez? Hemen ditugu gure etorkizuneko txapeldun hauek, kadete eta junior mailakoak, penintsula osotik etorritakoak, 150 bueltako tropel koloretsua izango dugu gaurkoan emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan, eta esan bezala dana erabakitzeko prest. Ikusiko dugu, a ber, txapeldun hauek, orain, maillot koloretsu horiekin, aurkezten zaizkigunak, kapazak izango ote diren, euren pedal kolpea mantentzeko, zorterik onena zuentzako, gaur egun paregabea duzuelako hemen Laudion, zuen ekimena, zuen joa eta zuen estrategi guztiak aurkezteko. Eta, esan bezala gu hemen errepide bazterrean bultzatzen eta ikusiko duzuen giroa be bai, gurutze guztietan ikusi ditugu hainbat eta hainbat txirrindulari, paseoan Aiaraldetik eta ziur nago hartuko dutela denbora, zuek bultzatzeko eta zuek hauspotzeko beraz, laster batean argazkiak, pro lasterketetan bezala, hau goi mailako txirrindularitza, froga izateko gogoz jaio da, eta hemen gogoratu, Laudion betiko moduen, bultzatzen harrobiko, eta Aiaraldea osoan noski, bultzatzen, harrobiko txirrindularitza, eta gaurkoan esan bezala, bigarren edizio honetan emakumeen Aiarako biraren etapa erabakigarrienean. Bueno, vamos ya con el protocolario corte de cinta. Nos acompaña también Sonia Respaldiza. Le damos la bienvenida a la concejala de Deportes del Ayuntamiento de Laudio con Marta La Laguna. Ellas van a ser las encargadas de ese corte de cinta protocolario previo a lo que va a ser ya el arranque de esta segunda etapa de la Aiarako Bira. Así que poco a poco nos vamos preparando. Las motos, los coches que van ya en cabeza de carrera por delante. 3 minutitos para el comienzo ya. Y ahí vemos ahí la imagen de Sonia Respaldiza, de Marta La Laguna, con esa cinta, con la tijerita, el protocolario corte de cinta previo al banderazo inicial, al banderazo de salida de esta segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira. Hortzen daude, mozten, zinta, Marta La Lagunaren bidea jarraituko duten, etorkizuneko txapeldunak ditugu gaurkoan. Mila esker Marta, zorterik onena. Zelako ikuskizuna ikusiko duzun gaurkoan, gaurko lasterketan, beraz animatu eta izan eredu be bai, gazte hauentzako 150 pasatzo kadete eta junior mailako tropel koloretsu honetan, ere etorri direnak dana erabakitzeko prestu Aiaraldeko, emakumeen Aiarako bira honetan, bigarren edizioa, eta gaurkoan Laudio zirkuito honetan, goi mailako ikuskizuna emango digutena, beraz, txalorik eta indarrarik onena, dana prestu motorren burrumbak ikusten dira, jendea urduri, hemen Zumalakarregiko irtera puntu honetan, eta epaile jaunak nahi duenean, hasiera emango diogu bigarren etapa honi. Bueno, un minuto. Cuenta atrás ya, un minutito para el comienzo ya, para el banderazo de salida, para que Noel Lavín, el colegiado principal, haga sonar también su silbato y arranque en estos primeros metros de manera neutralizada la segunda etapa aquí en Laudio, en la avenida Zumalacárregui. Ahí vemos en primera línea, en primera fila, a las portadoras de los diferentes maillots. El gris que lo porta Isea Tamayo como primera cadete, la alavesa del RPK Udapa junto a Mirari Gochi, la murriarra, maillot amarillo, ese maillot rojo, el verde, los diferentes maillots morados. Ahí está, salida, venga, fuerte aplauso. Bai, ánimo, corredora, suerte. Txaloak neskak, hasiera eman diogu hemen dagoen jende goiztiarranarekin, Emakumeen Aiarako biraren bigarren etapa honi eta hortze dugu bidean, tropel koloretsua, tipitapa, Laudiotik ateratzen, Zumalakarregitik, oraindik lasai-lasai lehenengo metroak egiten, beitu ze dotore maillotdun neskatuak erakusten atzo lortutako maillot koloretsu horiek, harro, pozik, eta laster batean poztasun hori, presioan tinkatuko da, eta ikusiko dugu zelako mailarekin, kudeatzen dituzten lehenengo kilometro hauek Aiarako errepideetan zehar, eta hemen, talde kotxe guztiak aurrera doazela, zelako maila, ederra da ikustea. Gaztetako lasterketa honetan, urtez urte lortzen ari den maila, babesa eta lortuko duguna, hemendik aurrera laster batean gaztetxo hauek gaurkoan euretaz gozatzeko aukera daukaguna, hemen Aiarako errepideetan, laster batean junior eta elite mailetan, ziur gaude izango ditugula haietako batzuk eta batzuk, eta gaurkoan Aiaraldean horietaz gozatzeko aukera dugu. Bueno, por ahí tenemos ya los primeros instantes, los primeros momentos de esta salida neutralizada. Recordamos, la prueba se puede ver en directo en el canal de YouTube de la Aiarako Bira, vía streaming. Ahí tenemos la señal, toda la info, página web de la Aiarako Bira, canal de YouTube. Y en breve ya damos la salida ya de manera oficial a esta segunda etapa. De momento, de manera neutralizada, vemos ahí esa imagen en ese primer plano de las líderes de las diferentes clasificaciones con Mirari Gochi, ese maillot amarillo, la ciclista del Baqué, la corredora de Amurrio, a su lado su compañera Aitana Gutiérrez, tercera en el día de ayer en ese sprint del grupo principal fue la más rápida, la ciclista que porta en el día de hoy ese maillot rojo, que también es de Mirari Gochi, pero que por aquello de la coincidencia se lo cede a su compañera de equipo. Bai, halaxe da, Bake taldeak zelako ardura duen, zelako eskuadra indartsua ekarri duten, nola ez, betiko moduen Aiarako birara, eta Mirari Gotzi, Bailarako txapeldun gaztea, ardurarekin defendatzeko maillot hori, eta noski mendikoa be bai, eta gaurko etapa zigizagatsua be bai, muino horrekin, Santa Cruz horrekin, eta gero Arrespalditzako igoera motz baina indartsu horretan ikusiko dugu, Belgikako klasikoetan bezala, ea zelako ekimena, zelako pedal kolpea duten gaurkoan, txirrindulari gazte hauek gogoratu, tropel mardula dekogula, penintsula osotik etorritakoa, Balear irletatik, Kanarietatik be bai, eta benetan ikusgarria dela, euren ekimena eta izugarrizko aukera gaurkoan Laudion euren pedal kolpeaz gozatzeko. Beraz, altxatu, nagiak kendu, hartu kafetxo bat eta etorri bide bazterrera txalotzen, txapeldun hauek Aiarako biran bai gaude bigarren etapan eta gaurkoan egun paregabea goi mailako txirrindularitzaz gozatzeko. Bueno, ya está ahí la salida lanzada, ¿eh? Ahora sí, arranca ya la segunda etapa de esta Emakumeen Aiarako Bira 2025. De momento el pelotón se lo toma con un poquito de calma, pero a buen seguro no tardará mucho alguna de esas ciclistas en romper ya las hostilidades, en intentarlo en estos primeros kilómetros. Recordamos tres vueltas, por aquí, por los alrededores de Laudio Gardea, por la circunvalación y luego ya dirección a Respaldiza, donde estará ubicado también ese otro puerto de tercera categoría, y retorno de nuevo aquí a Laudio para volver a hacer ese 8, ese bucle en la parte final de esta segunda etapa. Bai, halaxe da, zabal-zabalik, tropel koloretsu hori, emakumeen Aiarako biraren tropel koloretsu hori, eta, bada mardula, da ikusgarria ikustea Laudioko saihesbide horren zabalera guztia hartzen duela, Kadete eta junior mailako tropel koloretsu hori. Eta esan bezala, aukera ederra Aiaraldean zehar ibiltzeko eta errepide bazterrean bultzatzeko neskato hauek, etorkizuneko gure txapeldun hauek, eskola mailan ibilitakoak eta garatutakoak, hainbat eta hainbat txirrindulari elkarteetan, Laudioko txirrindularitza elkarteak edo Amurriokoak egiten duten bezala, urtero urtero lan eskerga bultzatzeko eta aukera emoteko euren talentu guztia, plazaratzeko. Eta gaurkoan zelan ez, hemen kadete eta junior mailan esan bezala Euskal Herriko hainbat eta hainbat taldeak ditugula hemen, Bizkaitik, Gipuzkoatik, Nafarrotik be bai, eta nola ez RPK Udapa Arabako taldea, pixka bat, Arabako, harrobien, pixka bat, ordezkari gisara etorritako, talde kadete gaztetxo horren ardura, oso gazteak dira, baina badaute harrotasuna eta erakutsiko digute ziur nago euren ekimena gaurko Aiarako bira honen bigarren etapa honetan. Gogoratu Laudio dela, Laudion irteera izan duela eta Laudio be bai izango duela helmuga, bera esker mila, Laudioko udalari bultzatzeagatik, emakumeen txirrindularitza, kadete eta junior mailatan. Gogoratu Aiarako birak baduela bigarren edizioa gaur aurtengoa, 2025. urte honetan, baina Aiarako bira etorri da, geratzeko, eta ongi bidean bultzatzeko etorkizunean be bai emakumeen txirrindularitza. Eta esan bezala hortik ikusten ditugu, Laudioko Saihesbidean zabal-zabalik eginik, tropela, oraindik ordezkariak aurre, harro, erakusten euren, lidergo maillot horiek, eta laster batean ikusiko ditugu lehenengo estrategiak, ikusiko dugu aber nor den lehenengo ausarta tropelaren agintea, zapuzten duena eta aurrera, erazokor, ikusiko dugu nor den lehenengoa, ez? Gaurko etapa honetan aukera baitago klasikoetan bezala muino txiki horiek, baliatuz, kilometro asko, bakarrik egiteko aukera izango dute gure txapeldun hauek. Eta esan bezala, Santi Cruz, pasu horien ostean Arez Palditzarantza joango dira. Hor, badago be bai igoera nahiko potentea, ez da luzea, baina, pixka bat pulsazioak igotzeko, aukera oso ona, eta gero handik, sortzen dena, tropelaren agintea apurtzerik baduten hortik taldetxoren batek, beste bi paso egingo dituztela, gogoratzen dizuegu, Laudiotik, Santi Cruzetik, eta ikusiko dugu, aber Laudion, igaz bezala esprinean bukatzen dan, edo ausar baten, ekimenaz, ihes eginda txapeldunen antzera, bertaratzen zaigun. Hortxe ditugu gure txapeldunak gardeatik, momentuz lasai, atzoko etaparen, agujetak izango dituzte oraindik, edo euren artean berba egiten, ze kilometroak daude erruz erakusteko. Eta aukera polita tropel guztia, gardeatik, hauspotzeko, eurak bultzatzeko, Gardeako auzo polit horretatik ikusten ditugu, tropel koloretsu horretan, emakumeen Aiarako biraren, bigarren edizio honetan, parte hartzaile guztiak. Bueno, retornando ya a Llodio, en esa primera vuelta desde Gardea, el pelotón compacto se estiraba ahí un poquito al paso por la localidad de Gardea con las portadoras de esos diferentes maillots, pero de nuevo otra vez ritmo más tranquilo en el seno del grupo, con pausa y a buen seguro que en unos kilómetros veremos a ver ya cuando se vuelva a producir esa subida al repecho de Santikuruch, como ya el grupeto empieza a estirarse aún más si cabe, después de lo que ha sido la salida neutralizada en la primera pasada, entrando ahí por el polígono industrial de Laudio. Ahora llegamos ahí a esa rotonda y luego ya giro a la derecha para acometer el primero de esos puertos puntuables, la primera cota puntuable de esta segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira. Bai, halaxe da, tropelean datoz, oraindik baina dagoeneko igertzen da tentsio pixka bat, jendea jakitun, Santikurutzeko igoera hori datorrela eta luze egiten ari da tropela, eta pixka bat urduri ikusteko prestu, eta dagoeneko apurtzeko nahian. Beitu, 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 hemen bestelako erritmoa dago, hemen luze, luze egin da tropela, eta ikusiko dugu aurten, a ber, estrategiek agintzen duten, edo nor altxatu den, pedal golpe bortitzago batekin. Ahí vemos en esas primeras unidades a las corredoras del equipo Mirat, del equipo salmantino, dejándose ver también en esas primeras posiciones Mirari Gochi en el centro de nuestra imagen, ahí con ese maillot amarillo a su lado Aitana Gutiérrez, su compañera de equipo, portadora de ese maillot rojo. También las corredoras como uno del Backsieter Women's Academy, el equipo gerundense, protagonistas en el día de ayer con el premio a la combatividad, el segundo puesto de Valeria Piñol. La sorpresa, grata sorpresa del equipo catalán, teniendo en cuenta que sus ciclistas que estuvieron siendo protagonistas en la jornada de ayer eran o son de categoría cadete, prácticamente 2 años, un año de diferencia con, por ejemplo, la propia Mirari Gochi, con lo que eso conlleva también en cuanto a rendimiento se refiere. Y vemos ya cómo poco a poco el pelotón se va desgajando un poco, va perdiendo unidades en esta primera subida al alto de Santikuruch. Bai, halaxe da, ekimena handitu da, hemen bestelako pedal kolpe bat dago, eta luze, luze egiten ari da. Hemen ez dago inor ezer oparitzeko gogoekin, baina hala ere bestelako pedal kolpe bat dago eta tropel koloretsu hori luze, luze egin da. Ikusten dugu hortxe lehenengo puntuak, mendi lidergoan dagoen, bake taldeko txirrindulariarentzat, gogoratu Mirari Gotzirena dela maillota, baina hemen daude bakekoak defendatzen euren maillot bi horiek, gorria mendiko zailkatuaren, klasifikazioak erakusten diguna, eta horia, orokorrako txapeldunarena, ez? Esan bezala Mirari Gotzi defendatzen maillot hori, lidergoan, bake taldeko, txirrindulari aiararra, eta gaurkoan, zelako ardura, berearena, be bai, txapelduna suertatzeko aukera paregabea Aiarako errepide, hauetan, ez? Gogoratu YouTubeen ikus dezakezuela zuzenean, streamingez, emakumeen Aiarako biraren, etapa hau, Laudiotik Laudiora doana, 60 kilometro pasatxokoa, eta, igaz bezala, informazio guztia, zailkapenak, parte hartzaileak, eta babesleak ikusteko aukera, beraz, lan ederra egin dena antolakuntzatik, erakusteko zelako talentoa dagoen, ez? Hemen txirrindulari hauen artean, ez? Zelako eredua, ematen duten etorkizuneko txirrindularientzako, eta ze garrantzitsua den, gaztetxoen ekimena bultzatzeko hemen Aiaraldean, Euskal Herriko mendebalde basatian, errepide benetan ederrak txirrindulariak, bueno, txirrindularien kabi izateko. Bueno, eta hemen zeozer mugimendu bereziren bat ikusten ari gara, dagoeneko Gardeako sarrera honetan, ausar bat saiatzen ari da, ba tropelaren agintea zapuzteko, eta bakar bakarrik ditugu dekogu hemen ausar bat. Ikusiko dugu, dirudi Salamankako taldearena dena, saiatuko gara bere zenbakia emoten, metro batzuk aurretik, Gardeako irteera honetan. Bai, laster batean, Gardean izango dugu tropela, baina kontuz, hor dekogu, baketaldea, bertan bera uzteko nahian, baina dagoeneko bestelako joa ikusten da tropelean. Lehenengo buelta patxadaz hartu dute, lehenengo buelta lasai, baina bigarren igoera horretan, Santa Cruceko igoera horretan, bestelako erritmoa ikusi dugu, eta hortxe ikusten dugu, esan bezala, mendiko lidergoa, bueno, bi emakume, tropelaren, agintea mozteko edo bertan bera uzteko gogoz, sikieran erritmoa handitzeko gogoarekin, 60 kilometroko etapa dute eta batzuei ez zaie komeni, lasai joatea, noski, maillota duten, horientzako zen nahiago, etapa lasaia baino, baina mentalde asko daude, penintsula osotik etorritakoak, eta noski interes asko erakusteko duten, gaitasun hori, ez? Euren koloreak, lehenengo lerroetan erakusteko. Intentaba ahí la salmantina Gisela Herrero poner un alto ritmo para tratar de escaparse del pelotón, pero ya vemos ahí que prácticamente no hay tregua, y que el grupo no quiere tampoco dejarse sorprender en este tramo de llano, otra vez pasando por la localidad de Gardea, antes de retornar al Laudio, girar a la derecha y volver a ascender el alto de Santicuruch. Este pequeño circuito por la circunvalación de Llodio y Gardea sigue con el pelotón bastante compacto, aunque ya con alguna que otra unidad, un poco más retrasada después de lo que ha sido esa primera subida, esa primera ascensión. De nuevo otra corredora del equipo Mirad, del equipo salmantino, que trata de poner un ritmo fuerte, que trata de sorprender al grupo. A su rueda le sale también ahí otra ciclista del equipo Gutrans Viella, el equipo asturiano, ahí tratando de buscar unos metros, una pequeña ventaja con la que intentar hacer camino, pero no deja el pelotón tampoco demasiadas sorpresas en estos compases iniciales de esta segunda etapa de la Aiarako Bira femenina. Hementxe dugu Eroskiko rotondan eta beste behin ere ekiteko gogoz Santikurutzeko igoera horretan hirugarrenez igaroko dute oraintxe eta beste behin ere ikusten dugu Salamankako taldeak bestelako pedal kolpe batekin, hemen estrategiak daude, hemen de talde ezberdinen, lana, bai, hasiko gara ikusten lehenengo kilometroetan lasai hartu baduten arren, etapa animatzen ari da eta saiatzen ari dira tropelaren aginte, kupida gabe hori apurtzen eta liderrak sendo, lehenengo posizioetan bertan bera uzten ekimen bakoitza eta erantzuten harrotasunez, maillotak ematen duen indar horrekin, luze luze eginda emakumeen Aiarako bira honen tropel koloretsu paregabe horri, Laudioko saihesbidean, laster batean ditugula, Arrespalditzarako bidean joango zaigula. Y dándole continuidad al ataque de la ciclista del equipo Mirat, otras dos salmantinas, en este caso del HID Ciudad de Salamanca, a punto de coronar ya la segunda pasada por el Alto de Santicurutz en el kilómetro 18, y ya de ahí, ahora ya sí que nos vamos hacia Respaldiza para buscar en ese kilómetro 29 la tercera ascensión, la tercera cota. Ahora se levanta un poquito el pie en las posiciones cabeceras Y es que si no, ahí otra vez vuelven a quedarse unas cuantas corredoras, se vuelve a desgajar el pelotón en lo que es la segunda subida, la segunda ascensión de la mañana, en esta segunda etapa aquí en Llodio, con esos casi 59 kilómetros de recorrido. Era Aitana Gutiérrez, la ciclista del Baqué, que ahora lo vuelve a intentar, la que pasaba en primera posición la anterior vez por el alto de Santikuruch. Vamos a ver ahora si de nuevo el maillot rojo lo consigue. Ahí está, sí. 3 puntos más para ella, defendiendo esa preciada prenda, el maillot rojo que es de su compañera Mirari Gochi, aunque ahora ya con esos 6 puntos que ha sumado Aitana Gutiérrez en los dos pasos por el alto de Santikuruch, a buen seguro que ya ahora lo va a aportar, aunque todavía quedan otros 3 puertos de montaña para voltear esa clasificación. Trataba de darle continuidad a su ataque Adriana Vargas, la corredora del Bikester, la portadora de ese maillot verde, pero de momento el pelotón vuelve a unirse, vuelve a compactarse. Ya decimos ahora ya camino del alto de Respaldiza en el kilómetro 29. Bai, eta esan bezala, etapa hau klasikoen antzerakoa da, ritmo aldaketa dexentekoekin, eta hortxe dugu txirrindulari katalana, Gironatik etorritakoa, saiatzen ari dena kilometroak egiten eta tropeletik ihes egiten. Dagoeneko Arespalditzara bidean dugu. Bueno, ya tenemos ahí el primer ataque del equipo Bicester Woman, en este caso de una de sus corredoras de categoría junior, es Ariadna Miguel, la que intenta también poner tierra de por medio. Ayer también fue protagonista durante unos kilómetros y de nuevo la corredora catalana ha conseguido ahora sí zafarse del control del grupo y en este caso coger unos metros de diferencia, aunque empieza también a tener respuesta por detrás el equipo de Santillana del Mar, de la Escuela de Ciclismo de Santillana del Mar Reocín. Intenta también contactar con Ariadna Miguel, la ciclista catalana que ayer clasificó en el puesto 19º a 2 minutos y 7 segundos de Mirari Gochi. Así que, por tanto, no hay excesiva preocupación por parte de la actual líder, de la ciclista ayalesa, con Ariadna Miguel, teniendo en cuenta esa diferencia que ahora mismo tiene en la clasificación general. Bai, halaxe dugu, Ariana Miguel, lidergoan, kilometroak bakarrik egiteko nahian, Laudioko Zaiaz horretatik, Arespalditzako bide horretan berriro gaurkoan ere protagonista izateko gogotsu, bakarrik kilometroak egiteko, nahia eta indarrarekin berton, tropela oraindik gertu, jendea uzten pixkatxo bat, erritmoa jaistekotan edo, ze orain arteko igoeretan halako tinkatzeak ikusi ditugu, baina bistan da jendea gordetzen ari dela, auskalo, Arespalditzatik gertuago gauden horretan, igoerako, bueno, berezi, ez da horren bortitza, baina bai, ez da horren luzea, baina pixkat bortitza, zikloturisten antzera goazenok, sufritzen dugu, ez, Arespalditzako igoera horretan, ikusiko duzue kadete eta junior hauek Arespalditzatik zelako maila erakusten diguten. Intentaba también Izar Esquivel, la ciclista guipuzcoana del equipo Andoaingo, contactar con Ariadna Miguel, no lo ha conseguido, absorbida ya por el pelotón, que enfila en este caso I hope it never goes away. Bueno, ahora sí, ¿eh? Esta es la segunda pasada puntuable por el alto de Santi Kuruc. Tercera que van a acometer ya las ciclistas, teniendo en cuenta que la primera no puntuaba, y ahora sí, en esta ya nos iremos dirección a Respaldiza. Son las corredoras de Electromercantil GR100, las ciclistas extremeñas las que ahora ponen un ritmo más alto en la cabeza de carrera, buscando, ya decimos, ese kilómetro 18. Bueno, Cácereseko txirrindulari horren ekimena bertan behera geratuko da, tropelak ez du oparituko ezebez gaurkoan, Santi Kurutzeko azkeneko pasu honetan, Arespaldaritzarantza abiatu baino lehen, eta dagoeneko, puntuak oso preziatuak, jendea dabil tente, adi, eta hemen dikogu, bake taldeko txirrindulariak burrukatzeko prestu, eta berantzako dira be bai, pasu horretako puntuak Beraz, bake taldeak, bistan da, nahi dutela maillot gorri hori, mendiko, txirrindularien, mendiko lidergoa erakusten digun maillot gorri eder horretan, bake taldea tinko, ezer oparitzeko, gogo gutxirekin, Eta bitartean hemen luze egin da tropela, beste behin ere, pulsazioak, berreskuratzen, kadete eta junior mailako tropel eder hau, 150 txirrindulari, 22 talde, penintsula osotik etorritakoak, Euskal Herrikoak, askok eta askok, Bizkaia, Gipuzkoa, Arabako RPK Udapa taldea eta Nafarroatik etorritako taldeak, baina be bai, Fuenlabrada, Salamanca, Cáceres, Gironatik, Balearretatik, Kanarietatik etorritako taldeak, eta benetan, txirrindulari zaildu, etorkizuneko txapeldunak, klase handikoak ikusten da eskola mailan egiten den lan hori, ikusten da badakitela ibiltzen tropelan eta benetan pedal kolpe miresgarria dutela, Ara, hemen Aiarako biraren bigarren edizio honetan, Euskal Herri Mendebalde basati honetan, emakumeen txirrindularitza ederra gozatzeko aukera dugu Aiarako biraren bigarren edizioan. Atzo esan bezala Orozkotik Amurriorainoko lehenengo etapa izan genuen, 60 kilometrokoa, eta bertan Mirari Gotxi izan zen, txapelduna. Berak ezagutzen ditu hango errepideak, ez? Benetan, Bergantzatik pasokoak edo Lezamako igoeratxo horietan, San Mameseko igoerarekin, aukera paregabea eman zion berari, txapeldun bezala bakarrik aurkezteko Amurrioko helmugan. Besteak beste, Amurrioko helmugan bertan irabazi izan du Demi Vollering sprint batean, baina atzo Mirari Gotziak aurkeztu zitzaigun bakarrik txapeldunen antzera, eta berarentzako izan zen Aiarako biraren bigarren edizio horretan, lidergoaren maillota. Eta gaurkoan aldiz, Laudio, etapa klasiko batean, Santikurutzeko igoera, lau aldiz egiten dela, eta orain erdibidean, lan erditan dugula, emakumeen tropela hau, Arespalditzako, bidean. Veíamos de nuevo a Aitana Gutiérrez, la corredora del Baqué Movistar, puntuando en primera posición. Así que los dos pasos puntuables, los dos primeros pasos puntuables de Santi Kuruc se los ha anotado la ciclista del Baqué. 10 puntos tiene ya en esa clasificación de la montaña, teniendo en cuenta que ayer había sumado 4, más los 6 de hoy ya son 10. Vamos a ver, vamos a intentar confirmar si Mirari Gochi ha puntuado o no en alguno de esos pasos, aunque sea en tercera posición. Si no, sería Aitana Gutiérrez la que llevaría el maillot de líder de la montaña. De nuevo, otra corredora del equipo Baxter Women's, en este caso Adelantándose Julia Vilanova, la ciclista junior del equipo Bicester Women's, el conjunto gerundense de nuevo protagonista en el día de hoy, como ya lo fue ayer con Valeria Piñol, segunda clasificada en Amurrio, con la clasificación también de la combatividad que se la notaba Jana Mosquera después de su gran etapa, y ahora es, como decimos, Julia Vilanova, la ciclista junior, la que trata de conseguir unos metros de diferencia camino de Luyando. Ahora ya el pelotón hacia Luyando, desde ahí giro a la derecha por Marquijana para acometer la subida al alto de Respaldiza. Será la tercera cota puntuable de esta segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira. Hortxe dekogu be bai Mirat Teameko 551eko sailkatua Gisela Herrero Herrero bikotean, Gironako txirrindulariarekin, tropelaren agintea bertan behera uzteko gogoz Respalditzako bidean. Bueno, computamos también el paso por el sprint especial de Gardea, la primera posición para Beres, la ciclista del HID Ciudad de Salamanca, que tenía 5 puntos en el día de ayer, más los 3 que acaba de sumar, le valen para colocarse como líder de la clasificación de los sprints intermedios. 2 puntos suma Adriana Vargas, que hasta ahora era la líder, la ciclista del Bicester Woman. Decimos hasta ahora porque, como luego quedan otro par de sprints intermedios, veremos a ver si esa situación cambia o no. Y efectivamente en la clasificación de la montaña, Aitana Gutiérrez ha puntuado en primer lugar en esos 2 pasos por el alto de Santi Kuruc. Es el líder, la corredora del Baqué, la que actualmente porta ese maillot rojo con 10 puntos por delante de Mirari Ngochi, ascendiendo ahora ahí por la variante de Luyando el pelotón con cierta tranquilidad, después de que, ya decimos, se hayan fugado esas 2 corredoras, la ciclista del Vice Ter Womans, Julia Vilanova, y también la integrante del equipo Mirat. Gisela Herrero es la ciclista del equipo Mirat, la salmantina, la que acompaña en este caso ahora mismo en esa fuga a Julia Villanova. Halaxe da, Gisela Herrero, Julia Villanovarekin, ausart tropelaren ekimena bertan behera uzteko gogoz, Luyandeko saihesbidearen igoeratxo horretan eta dagoeneko Arespalditzarako bidean ausart bikotean, pixka bat tropelaren ekimena apurtzeko, Aiarako biraren bigarren edizio honetan, Laudiotik Laudiorainoko bigarren etapa erabakigarri honetan. Otro intento en este caso desde el pelotón, lo protagoniza otra ciclista del equipo HID Ciudad de Salamanca, combativo también el conjunto charro en este tramo inicial de esta segunda etapa, ya decimos ascendiendo por la variante de Luyando, ahora mismo Julia Vilanova y Gisela Herrero, la corredora del Vice Tower, encabezando ahora mismo el ritmo. A su rueda la ciclista del conjunto Mirat. Halaxe da, bikotea dagoeneko hirukotea suertatuko zaigu, baina tropelak kontrolpean deko egoera, eta ez du ezer oparituko gaurko Laudioko etapa erabakigarrian. Bertan ikusten dugu tropela luze egin da, Luyandoko saihesbidean beherantza joango zaigula, eta aurretik hirukote bat hortxe dugu, dotore, tropelaren ekimena bertan bera uzteko nahian, Arezbalditzako bidean, baina momentuz kontrolpean, dana izango dituzte 4-5 segundoko abantaila eta bidea egiteko gogoz, ez bertan bera, bertan da tropela. Bertan da tropela, gaurkoan ez da ezer oparitzen, Asko dago erabakitzeko, 150 txirrindulari, penintsula osotik etorritakoak, eta hemen, guztiek nahi dute, protagonista izatea emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan. Bueno, se acabó la fuga, De nuevo el pelotón compacto a la salida de Luyando. Ahí enseguidita ya nos metemos dirección Marquijana para desde los Olmos ascender el Alto de Respaldiza. Bai, halaxe da, hortxe dugu tropela Markijanarako bidean, laster batean Murgatik igaroko direla, eta dagoeneko Arezpalditzako muino hori buruan dutela, Bertan ikusiko ditugu bestelako estrategiak, auskalo, ikusi dugu Salamankako taldea oso erazokor, eta noski be bai Gironakoa, baina bitartean tropelaren ekimena benetan indartsua, deus ez den ekimen guztiak eta mantentzen, txirrindularien grina, bare elkarrekin erritmo handi batean, eta badirudi, baten batek, nahi duela elkarrekin ailegatzea Laudiora eta bertan esprinean erabakitzea, Baina auskalo, oraindik, ez dira heldu lan erdietara, Arrezpalditzako bidean doazela, beraz asko dago ikusteko hemen, Aiarako emakume bira honetan, bigarren edizioan, etapa erabakigarrenean, Laudiotik Laudiorakoa, beraz animatu, etorri bide bazterretara eta auspotu eta txalotu etorkizuneko emakume txapeldun hauen grina, ez? Esan bezala, 150 txirrindulari osatutako tropel hori, tropel koloretsua, kadete eta junior mailakoa, eta benetan, irudi ikusgarriak, Aiarako birak ematen dizkigunak, eskaintzen dizkigunak, YouTubeko kanaletik. Eta noski beste aukera paregabea Aiaraldeko errepide ederretara, bertaratzeko, ez? Bide bazterretara joateko, bizikletaz edo kotxez eta txalotzeko etorkizuneko txapeldun hauek. Dudarik ez izan urte batzuen buruan izango ditugula Itzulia Women edo, bestelako pro mailetako lasterketetan. Horretan eredua oso garrantzitsua, harrobi mailan egiten dena, hemen, adibide bezala dugu Arabako Challengea, bertan eskoletako txirrindularitza elkarteek egiten duten lana, urtez urte ikusten baitugu, eta horren adierazle badugu Arabako taldea RPK Udapa, bertan saiatzen ari direna, talentu gazte hori, bideratzen eta bide emoten, etorkizuneko txapeldunak be bai izan daitezen be bai Arabako gure gaztetxo horiek, Eta Araban bezala, beste horren beste, penintsula osotik etorritako hogeita pasako, 22 talde horiekin, Zenbat historia, zenbat talentu eta zelako babesa ematen, diotena, etorkizunean, Uxue Ostolaza moduko txapeldunak ateratzeko, tropel honetatik, Beraz, animo, bertaratu errepide bazterrean, eta txalotu etorkizuneko emakume hauek, gaur egun, erakusten duten, talentu hori, bide emango dietela euren istorioa, eta pertsona eta txirrindulari moduen garatzeko, ez? Bueno, ya Pasando por Marquijana, camino de Murga para ascender Respaldiza. Recordamos que en directo estamos ofreciendo vía streaming a través del canal de YouTube de la Aiarako Bira el desenlace de esta segunda etapa de la Aiarako Bira femenina con salida y llegada en Laudio. Más de 2.000 reproducciones ha tenido, por ejemplo, la etapa de ayer, ¿eh? Un gran dato, sin duda alguna, que también anima e impulsa lo que es el ciclismo femenino y una ronda, una vuelta por etapas que se trata también de consolidarse en el calendario, como ya lo ha hecho la masculina en esta segunda edición, con 22 equipos, con 130 corredoras que ahora mismo transitan por las carreteras cercanas a Murga y Respaldiza, pelotón agrupado. Hortxe dugu tropela beste behin ere elkarrekin, Murgako errepide estu horietatik lasai berreskuratzen pultsazioak, laster batean, tropelaren joa handituko baita, Arezpalditzako igoera horretan ziur gaude, txirrindulari ausartak izango ditugula gaurkoan Arezpalditzan, tropelaren aginte kupidagabe hori hausteko, gogoz, ez? Hemen ikusten ditugun txirrindulariak etorri dira Aiaraldearaino, protagonista izateko gogotsu, erakusteko, penintsula osotik, duten maila eta garatzen duten lan hori egunerokoa, lan eskerga hori, gaur, eskenatoki paregabe honetan, harrotasunez erakusteko aukera izango dute, beraz ez dute galduko aukera hori emakumeen Aiarako biraren, etapa erabakigarri honetan, Laudiotik Laudiora doana, 60 kilometro pasatzo aurkezten ditugu hemen eurentzako, bide izan dezaten, ez? Eurentzako bide izango da erakusteko zelako pedal kolpea duten, udako hastapen honetan, ez? Murgatik, hor ikusten dugu Murgako seinalea, eta errepide, estu horretatik laster batean ikusiko dugu Aiarako, ez? Gorobel, mendilerroa, paraje paregabeak, ez? Zeinen errepide ederrak Aiaraldean txirrindulaz gozatzeko. Hortxe gaur be bai, egun, zoragarria bizikletaz ibiltzeko eta Aiaraldeaz gozatzeko, baina hemen, gazte hauek duten, erritmoa bestelakoa da, Hemen, taupadak topera doaz, eta orain, bateratua dugun arren tropela, laster batean luze luze eginda ikusiko dugu Arezpalditzako bidean. Bertan dugu ikusgarri Ungino eta Iturrigorri mendiak, eder, gorobela mendilerroa eta bertatik pasatzen emakumeen, tropel koloretsu hau. Bueno, ha bajado un poquito el ritmo, se lo toma con algo más de calma el pelotón. Vamos viendo también cómo algunas ciclistas que se habían quedado en el alto de Santicuruz van reincorporándose al grupo. Eso ha permitido que de nuevo otra vez el pelotón principal sea más compacto, sea mayor. Transitando ahí vemos, por el polígono de Murga. En breve ya, lo dicho, la ascensión al alto de Respaldiza de tercera categoría será la tercera dificultad montañosa de esta segunda etapa de la Aiarako Bira. El giro ahora mismo hacia la derecha para salir a la carretera general que une a Amurrio con Respaldiza, y en esa otra larga recta, ancha también, tiempo para que pueda haber algún que otro intento de escapada, o al menos para ver si Aitana Gutiérrez vuelve a sumar 3 puntos. Ya vemos ahí a la ciclista del Baquea, ese maillot rojo prácticamente en la primera, segunda posición del gran grupo. Y tratando de amarrar también otros tres puntitos la corredora que ayer fue tercera en Amurrio, en la meta de Amurrio, que fue la más rápida del pelotón del grupo principal después de que Mirari Gochi y la ciclista del Vice Woman consiguieran consumar la escapada llegando antes que el pelotón. Ahora se vuelve a estirar ahí ese grupo, vemos a Aitana Gutiérrez en esa segunda posición después de la ciclista del equipo Mirad, que lo vuelve a intentar el equipo salmantino, también otro de los protagonistas en estos primeros kilómetros de esta segunda etapa. Por detrás de ellas, la ciclista del Beister Woman, Mirari Gucci, maillot amarillo en cuarto lugar, no quiere dejarse sorprender la corredora del Baqué. Un poquito más atrás, más estirado el pelotón principal en esta larga subida hacia Respaldiza. Benetan ekimen politan laukote horretan eta mendiko lidergoaren maillota daroan Bakeko txirrindulariak protagonista izaten gaurkoan, paso guztietan lehenengo sailkatua izan baita, eta Mirari Gotxi be bai gertu, ez du ezer oparitu nahi, harro, maillot hori horrek ematen duen, indarraren, indarraz baliatuz, protagonista be bai Mirari Gotxi gaurkoan ardurarekin, ez, defendatzeko maillot hori ikusten da, pedal kolpe paregabearekin plazaratu zaigula emakumeen Aiarako bira honetan, eta bertan dekogu, Arespalditzako, bidean, Arespalditzako igoera horretara heldu baino lehen, laukote hori, 478. zenbakikoa, Salamankako taldekoa. Irene Moreno, Irene Moreno es la corredora del Mirat, ahí está en esa primera posición con Aitana Gutiérrez, con Mirari Gochi. Sí. Y también con la ciclista del Beister Woman, que ayer fue protagonista con la propia Mirari en esa escapada que tuvo lugar en la etapa. Halaxe da, Irene Moreno laukote honen, bidea zabaltzen, baina ara, ara, ara. Ara, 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 hemen ez da oparituko ezer ez, Bertan da, Mirari Gotxik bultzatzen jo bere lagunari, bere eta berarentzako dira puntuak, Maizuki, bake, kafe bake taldeko, txirrindulariarentzat, gaurkoan maillot gorria irabazten pausoz pauso. Puntuando de nuevo, efectivamente, Aitana Gutiérrez en primer lugar, por delante de Irene Moreno y de Mirari Gochi. Ahora mismo cabeza de carrera las dos corredoras del Baqué, la salmantina del equipo Mirat, destacándose en la bajada de Respaldiza, buscando también tener ahora un buen puñado de segundos, camino de nuevo de Marquijana para salir de nuevo a la carretera general y llegar hasta aquí, hasta el audio. Bai, halaxe da, eta errepide zigizagatzu hau baliatuz, Mirari Gotxi ezagutzen duela, bistan da, ezagutzen duela errepide hau, eta lidergoan, tropelaren aginte kupidagabe hori bertan bera uzteko nahian. Hemen dikoguz, Kafe Bake taldeak, Movistarrek, badutela estrategia binko bat, defendatzeko bi maillot hori, ez? Mendiko sailkatuen, gorria eta orokorrekoa, horia gaurkoan defendatzeko prestu etorri zaizkigu, txirrindulari euskaldun gazte hauek. Descendiendo, ahí a gran velocidad Mirari Gochi, Irene Moreno y Aitana Gutiérrez, la líder de la clasificación de la montaña, que ha puntuado en primera posición en los, de momento, tres pasos. de tercera categoría, los dos de Santikuruchi y el de Respaldiza que acabamos de superar. Así que 9 puntos para la ciclista del Baqué, prácticamente 15-20 metros de diferencia con respecto al pelotón, que ya se les va a echar encima a la altura de la localidad de Marquijana. Así que de nuevo, pelotón compacto, pelotón reagrupado tras esos metros de aventura que han tenido de diferencia las dos ciclistas del Baqué y la corredora del Emirat en el paso intermedio del Alto de Respaldiza. Benetan protagonista hirukote hori Arespalditzako igoeran eta berriro Laudiorantza daukagunean, tropel koloretsua dagoeneko bestelako pedal kolpearekin, Bistan da erdilanetan pasatzo dugula, tropela eta dagoeneko ez dugu ezebez oparituko, beste ausart bat, 475. zenbakikoa. Justine Ompraret, la corredora francesa, la ciclista del Albi Velo Sport, es en este caso la que ahora trata también de sorprender al grupo, pero en esta bajada, en este pequeño descenso hacia la variante que conecta a Amurrio con Llodio, de nuevo vuelve a ser absorbida la ciclista francesa Justine Ompraret, la última en intentarlo en este tramo de bajada desde Respaldiza hasta Marquijana. Ahí otra vez el grupo ya totalmente compacto, el giro ahora a la izquierda para de nuevo transitar por la variante de Luyando como paso previo a la llegada ya aquí a Gardea y después a Llodio y definitivamente volver a acometer el bucle inicial por Santikuruch, Gardea y la localidad laudiotarra. Bai, halaxe da, Markijanatik dugu tropela, berriro danak batera Arespalditzako igoera kudeatu ostean, bertan, benetan, irudi ikusgarriak izan ditugu hirukote batekin, defendatuz euren mailotak, eta benetan, bertan tropela luzatu zaigu, baina beste behin ere danak bat eginda Luyandoko, saihesbide honetatik, laster batean Laudiotik igaroko zaizkigu. Beraz, beste aukera bat, lan erditan ditugun, kadete eta junior mailako txapeldun hauek, txalotzeko eta ospatzeko Aiarako emakumeen bira honetan, bigarren urtez, antolatzen dena eta geratzeko prestu dagoena, ez? Finkatzen dagoena, kadete eta junior mailako emakumeen egutegi honetan. Aukera paregabea Euskal Herriko mendebalde basati honetan, Aiaraldean, txalotzeko eta ezagutzeko etorkizuneko txapeldun hauek, penintsula osotik etorritako 150 pasatzo, kadete eta junior mailako emakumeak, eta 22 talde, erakusten eguneroko lan hori, antolatzen dena, harrobi mailan egiten dena, eta adi, ze hemendik ateratzen diren txapeldunak urte batzuen, buruan izango ditugu, Itzulia Women edo emakumeen Tour Pro horretan, beraz. Adi, etorri ez galdu aukera, txalotu eta aunspotu emakume ausart hauek. Hementxe dekogu tropela patxada zartzen, beste behin ere Luyandoko igoera hau. Bistan da Arespalditzan, pedal kolpe latzarekin kudeatu dutela Arespalditzako igoera horrei, ze Luyandoko saihesbide hortara ailegatu dira 50 bat pasatzoko txirrindulari, eta dagoeneko, mardultzen ari zaigu tropela hau, eta baina beste behin luzatzen ari da, kontuz, kontuz. Hemen ez daude ezer oparitzeko prest. Hemen talde asko edo, protagonista izatekotan, Baditugu hemen Aiarako bira honetan, saiatuko gara orain zenbakiak emoten eta kontatzen nortzuk diren ausart horiek tropelaren ekimena bertan beran uzteko gogoz ari direnak. Bat ikusten dugu maillot horiarekin, mirari gotzi, protagonista izateko gogoarekin, ardurarekin defendatzeko maillot hori eta erakusten, pedal golpe paregabearekin, bertaratu zaigula emakumeen Aiarako biraren, bigarren edizio honetara, beldur gabe, ausart erakusten duen, talento hori Bake taldeko, Bake Movistar taldeko, txirrindulari gazte aiararraren, pedal golpe esan bezala, paregabea. Protagonismo también en ese descenso desde Luyando hacia Gardea para el equipo Río Miera, el conjunto cántabro, la escuadra de Colindres también, que tan buena temporada está realizando, está ejecutando. Protagonistas, por ejemplo, la pasada semana en esa última prueba de la Copa de España en León, en la categoría sub-23 y élite, llevándose el triunfo en la clasificación general, y que también en sus diferentes categorías, cadetes junior, tan buen trabajo viene realizando en estas últimas temporadas. Vemos ya cómo el pelotón se ha quedado prácticamente a la mitad. Se ha ido desgajando con los pasos de montaña, prácticamente un pelotón de unas 50 unidades, descendiendo ahora mismo de Luyando, buscando el paso de nuevo por Gardea. Bueno, beste aukera bat duzue, emakumeen Aiarako biraren, bigarren edizio horretan, tropela hau ospatzeko Gardeako irteeran, Gardearantza sartzen, baitugu tropela, Luyandotik datorkigula, lan erdiak aski pasata, eta beste behin ere luze eginda, bertan sprint bat izango dugu, poligonoan, baina bitartean luze luze eginda tropela, eta txirrindulari askok eta askok, bizitzen euren erritmoa, bistan da, orain arte ekarri duten erritmoa ez dela nahikoa bizi izan, eta, lasterketa lehertzeko gogoz, hainbat eta hainbat, txirrindulari. Dos corredoras del equipo electromercantil GR100, la escuadra extremeña, también con corredores en la categoría junior, equipo masculino, de donde salió, por ejemplo, Pablo Lospitau, el hoy ciclista del Caja Rural Amateur. Bueno, su hermana también está compitiendo aquí en el día de hoy. Y sin duda alguna que también se quiere dejar ver el equipo extremeño, ya decimos electromercantil, con esas dos ciclistas que han cogido prácticamente 10-15 metros de diferencia con respecto al pelotón. Bai, halaxe da, elektromerkantil taldea bizi-bizi ikusi dugu aurkezpenean, protagonista izateko gogoekin, eta bistan da estrategia bat zutela, hemen, bideratu bai dituzte bi txirrindulari hauen ekimenez, ari direlako Gardeako, sarrera honetan, esan bezala tropelaren ekimena bertan bera uzten, eta biak batera entrenamentuetan bezala dana emonda, Bertan bera uzteko nahian tropelaren ekimena, baina gaurkoan tropela kupidagabea dugu. Ez dute ezer oparitzen, da ikusten dute metroak ez dituztela egiten eta pedala altxatu dute. Hemen interes asko dago, talentu asko be bai, eta berdintsu etorri zaizkigu txirrindulariak. Beraz, plazerra ikustea, 50 pasatxoko txirrindulari zuzatutako tropel koloretsu hau, dagoeneko gardea igarota, laster batean Laudion ditugu, hemengo ertzaintza eta zuhiltzaileen errotonda horretan. A punto de llegar ya prácticamente al Laudio, pasando ahí por el polígono industrial tras atravesar Gardea, ese sprint especial. Está en esa primera posición la ciclista del HID Ciudad de Salamanca, ha podido ser segunda posición para una corredora del Mirat. En esas primeras posiciones también, corredoras de Electromercantil GR100, pero en cualquier caso sigue el pelotón compacto. Entramos ya en la recta final de esta segunda etapa, buscando el cuarto paso por el alto de Santikuruts. Ahí estará esa pancarta en el kilómetro 40. De ahí a meta, prácticamente 19 kilómetros para el final. Pelotón de nuevo estirado a la entrada del Laudio. Holaxe da, Santikurutzeko pasotik gertu ikusiko dugu, honetan be bai, Bake taldeko Aitana Gutierrezek, pedal kolpea nahikoa baduen aurrekoetan bezala, beitu, plazaratzen ari da, prestu luzatzen maillota, tinkatzen pedalak eta bistan da urduri dagoela eta gogoak eta pedal kolpe nahikoa duela gaurkoan be bai, Santikurutzeko paso honetatik lidergoan pasatzeko. Protagonista izaten ari da paso guztietan, ikusiko dugu ea oraindik grina geratzen zaion, lan erdiak aski pasata dauden honetan, mantentzeko maillot gorri hori. Ahí está el ataque de la corredora del Viella Gutrans, la ciclista asturiana, que trata también de zafarse del control del grupo en esta cuarta subida al alto de Santikuruts. Eta bertan dugu, maillot gorriarekin sendo, ezer oparitzeko gogorik ez, eta izugarrizko pedal golpearekin. Mirari Gotxi be bai, lehenengo posizioetan, erakusten maillot hori. Ahí vemos esas últimas posiciones, precisamente con las ciclistas del equipo electromercantil, el conjunto extremeño, el paso por el alto de Santikuruts. Enseguida apuntamos esas primeras tres posiciones, pero Aitana Gutiérrez sí que ha puntuado, no sabemos si en primera o segunda posición. En cualquier caso, el liderato en esa clasificación de la montaña de la corredora del Baqué prácticamente garantizado, sellado, a falta todavía de un paso puntual otra vez por esa misma zona, pero ya estamos en el kilómetro 40, 19 últimos kilómetros para el final. Bai, bai, halaxe da, Aitana Gutierrez pauso guztietan puntuatzen, lehenengoko Santikurutzeko bi pausoetan lehenengo postuan, puntuatu bat ditu, eta Arespalditzan be bai lehenengoa izan da, ikusgarri bertan egin duen esprina, Mirari Gotxirekin, benetan polita Arespalditzako pasu horretan, eta beste behin ere indar estopera dabilelaren erakusgarri, Santikurutzeko pausoan be bai, Puntuatu du, konfirmatuko dugu, badirudi bigarrena izan dela, baina bermatzen, pausuz pausu bermatzen, maillot gorri hori mendiko sailkapenaren lehenengo postuan, ematen diona, ohore hori, ez? Emakumeen Aiarako Biraren bigarren edizio honetako maillot gorri dotore horretan. Eta beste behin ere, Gironako taldea protagonista gaurko etapan be bai, beste txirrindulari bat, ihesean erakutsiz, grinatsu etorri zaizkigula Gironatik, Aiararaino gaurkoan protagonista izaten. Ariadna Miguel, de nuevo la ciclista del Bikester Women, tratando de dar el golpe definitivo, ya lo ha intentado prácticamente en los primeros kilómetros la corredora gironí, ahora otra vez con fuerza vuelve a emplearse en esta bajada hacia Gardea. Puede ser un momento importante, un momento clave. Hay otra corredora del Ligamo, también del HID Ciudad de Salamanca, en esas primeras posiciones y tratando de controlar también el Bikester Women la cabeza del pelotón para frenar un poco la velocidad y tratar de que su compañera Ariadna Miguel abra hueco, tenga algo de diferencia. Hay un pequeño parón ahí en el grupo, aproximadamente unos 10-15 segundos, la diferencia que tiene ahora mismo Ariadna Miguel ahí en esa variante del Laudio hacia Gardea. Pedaleando ahí con fuerza la ciclista gerundense, junior de primer año, Ariadna Miguel, abriendo hueco, tratando en el rush final de esta segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira de imponer también su cadencia de pedaleo, la presencia del equipo salmantino del HID Ciudad de Salamanca en esas primeras posiciones, a que ya vemos que en la segunda y tercera plaza son también corredoras del equipo catalán las que tratan de frenar un poquito la velocidad del grupo principal. Beno, eta bizi tropela, dagoeneko deusezten, jende asko, txirrindulari asko, pedal golpe dexentearekin, eta jakitun azkenengo lanetan direla, azkenengo pasua dutela zain Santi Gurutzetik, ezer gordetzeko nahirik ez, eta dana emoteko prestu, emakumeen Aiarako biraren etapa erabakigarri honetan, ikusten dugu bide bazterrean zale asko, kirolari asko, plazaratzen direla eta txalotzen daudela be bai, etorkizuneko gure txapeldun hauek. 150 txirrindulari luze izan ditugu gaurko Laudioko irteeran, eta orain, ez dakit, 50 bat izango dira tropelean, baina tropelako erritmoa urduritsua eta jende asko protagonista izateko gogotsuekin ikusten dugun bezala Gironako txirrindulari hau tinko saiatzen ari dela egunean zehar eskapatzen, baina tropelaren ekimena kupidagabe horretan, non lidergoan dagoen mirari gotzik agintzen duen, ez dio uzten, metroak, aurrera egiten. Beste behin ere Gardeatik dugu ihes eginda Gironako txirrindulari junior hau, benetan maila ederra erakusten gaurko Laudioko bigarren etapa honetan. 10 segundos, 10 segunditos que tiene Ariadna Miguel de diferencia con respecto al pelotón. Mira para atrás la corredora catalana, pero sigue ahí manteniendo el hueco, la renta. Va a afrontar ya la última subida a Santicuruch. De ahí a meta, prácticamente 12 kilómetros para el final. Así que ya una vez que suban Santicuruch de nuevo, ya encaramos la recta final de esta segunda etapa de la Emakumeen Aiarako Bira. Cabeza de carrera, ahí la vemos, Ariadna Miguel, la ciclista del equipo Bikester Woman Academy. Desde Girona también compitiendo con toda la fortaleza, siendo protagonistas no solo en el día de hoy, sino también en el día de ayer, también con esa segunda posición que sumaba en la línea de meta Valeria Piñol, protagonista en la parte final de esa primera etapa con Mirari Gochi. Al final la ciclista cadete cedía al empuje de Mirari Gochi, 2 años de diferencia también se nota una categoría a otra, pero en cualquier caso más que meritoria esa segunda plaza de Valeria Piñol en el día de ayer en Amurrio. Ahora es Ariadna Miguel la que trata de seguir también un poco los pasos, la estela de su compañera de equipo. Bai, halaxe da, Ariana Miguel 455eko zenbakiarekin, Gironako txirrindularia, benetan hirugarrenez orain lortzen ari da protagonismoa, hirugarrenez saiatu da tropelaren ekimenez eskapatzen, eta bertan orain dekogu sendo pedal kolpe ederrarekin, dirudiela, 10 segunduko abantailarekin, datorrela, baina beste behin ere tropelak ez digu oparituko ezer ez, eta luze luze eginda datoz, jakitun Santi Crutzeko azkeneko igoera hori zain dutela, eta bertan puntu asko be bai mendiko sailkapenarekin jokuan, beraz benetan etapa bizia bertan dugu. Ariana Miguel badoala bakarrik azkeneko igoera horretan, ikusiko dugu tropelan gainean izango duen honetan, edo aldiz gai den, bakarrik jarraitzeko azkenengo heren bat geratzen zaionean bigarren etapa erabakigarri honi. Se mantiene incluso un poquito más, se puede decir la diferencia de Ariadna Miguel, la corredora catalana, afrontando ahí esa última subida al alto de Santi Kuruc, poniéndose ahora encima de su bicicleta, poniéndose también de vez en cuando de pie, en cualquier caso tratando de aumentar esa renta en torno a los 15-20 segundos de margen, la que tiene Ariadna Miguel con respecto al pelotón, conformado en esas primeras posiciones por corredoras del equipo Mirat. La escuadra salmantina también, que se ha mostrado bastante activa en todos y cada uno de los pasos de montaña y que trata de no dejarse sorprender en esta parte final de la segunda etapa. Mira para atrás Ariadna Miguel, pero ahí mantiene esa renta de 20-25 segunditos ahora mismo con respecto al pelotón. Bai, esan bezala, erritmoa bilatzen Ariana Miguel Santi Kurutzeko azkenengo igoera honetan, eta dagoeneko ihes egin da, bertan ikusten da sakonean tropela datorrela erritmo bizian, baina bistan da Santi Kurutzeko azkeneko paso hau berarentzat izango dela. De nuevo las ciclistas, lo dicho, del equipo Mirat, tratando en cabeza de sorprender a la líder, a Mirari Gochi, acompañada de Aitana Gutiérrez, la líder de la clasificación de la montaña. Este paso va a ser cosa de Ariadna Miguel, no se le van a escapar los 3 puntitos. En cualquier caso, más allá de esa situación, perseguía la corredora catalana la sorpresa, pero justo prácticamente sobre la pancarta de montaña va a ser superada por la corredora del conjunto salmantino, la ciclista del equipo Mirat. Ahí está, abortada ya la intentona de Ariadna Miguel. Pelotón de nuevo estirado, paso para la corredora salmantina en primera posición, Ariadna Miguel, que se suelda su rueda. Tercera ha sido Aitana Gutiérrez, cuarta Mirari Gochi. Halaxe da, Aitana Gutiérrez hirugarren postuarekin ia-ia bermatzen du maillot gorria berarentzat, maillot gorria berarentzat izango da, Bake Movistar taldeko txirrindulari gaztearentzat, eta lehenengo postu honetan Salamankako txirrindulari gazte bat dugu, tropelaren erritmoa bizitzen luze luze egin da, tropel koloretsua azkenengo pasuan Santi Kurutzea igaro dugunean, eta laster batean Laudion izango ditugu ja helmugaratzeko prestu. Gogoratu 150 txirrindulari izan ditugula emakumeen Aiarako biraren bigarren etapa honetan, eta Laudio etapa honetan 60 kilometroz osaturikoa, etapa klasikoa, errepide zigizagatzu murgatik, igoera batzuk garezbalditzan, eta benetan ikusgarria suertatu dena, ikusteko kadete eta junior mailako emakume hauek, etapaz etapa, lasterketa, lasterketaz, osatzen ari direla pertsona eta txirrindularien moduen, ez? Zelako eredua dutena hemen, Aiar aldean, errepide ederrak eta izugarrizko babesa Euren talentua garatzeko, euren istorioa kontatzeko, eta laster batean zergatik ez, urte batzuen buruan itzulia womenen ero pro egutegiko beste hainbat lasterketetan euren ekimena erakusteko, ez? Hortxe dugu Mireia Gotxi, ze ondo, Kafe Bakeko aiararra erakusten pedal kolpe paregabearekin etorri zaigula, dagoeneko defendatzen maillot hori eta ardura eta harrotasunez, erakusten talentu ederra duela, eh? Kafe Bake taldeak, harro etorri zaigu gaurko Laudioko aurkezpenean. Bueno, queda otra subida más, a Anticurus. Lo que pasa es que no estaba marcada en el rutómetro como puntuable, de ahí la confusión, pero en cualquier caso todavía hay carrera por delante, ¿eh? Así que descendiendo ahí por la variante hacia Gardea, otro paso más ya por Santicurus, que ya no puntuará para el premio de la montaña, y ya entonces sí, con destino al Laudio, buscando la meta aquí en la avenida de Zumalacárregui. Vemos ahí la cabeza de carrera con Mirari Gochi y esa ciclista del equipo Mirat. Unos metros de diferencia, unos metros de ventaja con respecto al pelotón. Bueno, de nuevo Irene Moreno, vemos ahí a la corredora salmantina, a la ciclista del Emirat, la que acompaña ahora a Mirari Gochi. Ya lo hizo en la subida respaldiza con Aitana Gutiérrez y de nuevo Irene Moreno tratándose en este caso de escapar, de zafarse del control del grupo principal, abriendo un pequeño hueco con la líder, con Mirari Gochi. Irene Moreno, que ayer, por ejemplo, en el sprint intermedio de Amurrio fue tercera y que ayer en meta fue séptima a 55 segundos de Mirari Gochi, de ahí que la corredora amurrioarra no quiera dejarle prácticamente ni un metro de ventaja, se haya soldado a su rueda y ahora buscando el paso por Gardea, la ciclista salmantina y la corredora ayalesa. Bai, halaxe da, Irene Moreno 476. zenbakiduna, Salamankako txirrindulari gaztea, erakusten zelako maila duen atzoko Orozko Amurrio etapa horretan primeran ibili ostean, gaurkoan be bai protagonista, eta gauzak zailtzeko gogoekin Mirari Gotziri, baina Mirarik dirudi probesten ari dela bere saiakera eta jarraitzen diola Irene Morenok proposatutako pedal kolpe horri, eta txapeldunen antzera plazaratu nahi du, hemen, Santigurutzeko beste azkeneko pasua izango dena, puntuagarria ez den horretan, lehenengo bikotean, aurkeztu zaizkigunak. Gardean ditugu, ez dakit 200 metroz, aurreraturik, Irene Moreno eta Mirani Gotxik, Salamankako txirrindularia Bake Movistarreko liderrarekin bat, eta proposatzen pedal kolpe sutsu bat, hauskor, pixka bat orain, tropela, hor 60 kilometro hauetan, proposatutako erritmoari esker edo, hemen ez da ezer oparitzen, emakumeen Aiarako bira bigarren edizio horretan, maillot, loriatsu horiek eskuratzeko, grina ederra proposatzen ari dira bi txirrindulari gazte hauek, eta zelako aukera ederrak ikusteko etorkizuneko txapeldun hauek, bistan da material, paregabea eta euren, ekimena be bai, eskertzekoa. Emakumeen Aiarako bira honetan. Gogoratu 150 txirrindulari gazte izan ditugula gaurkoan irtera puntuan, Laudioko irtera puntu honetan, bigarren etapa honetan, 22 talde, eta hortik erdia edo oraindik lasterketan izango dugula, Gardeatik, hor ja dagoeneko industrial poligono horretan, ihes eginda ditugunean, bi txirrindulari gazte hauek, tropela gainean, eta laster batean Santigurutzeko azkenengo pasua kudeatuko dutela. Ahí seguimos viendo a Irene Moreno, la corredora salmantina, y a Mirari Gochi, la líder de la clasificación general, ese maillot amarillo, vigiladas de cerca por las corredoras del Bikester Women's Academy. A la entrada de Llodio, última ascensión a Santi Kuruc. Esta ya no es puntuable, pero ahora sí que sí. Último paso ya por el alto de Santi Kuruc, prácticamente 9 kilómetros para el final. Bai, halaxe da, paso hau, azkeneko paso hau, Santi Gurutzekin ez da puntuagarria, baina benetan mingarria suertatuko zaie, oraindik lasterketan, darraiten, 50 txirrindulari gazte horientzako. Luze, luze egin da tropela azkenengo pasu honetan, eta laster batean helmugan izango ditugu, beraz, plazerra da ikustea zuen ekimena errepide bazterrean hauspotzeko eta txalotzeko etorkizuneko gazte hauek, kadete eta junior mailatan, ongi etorriak izan ditugunak hemen emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan. Plazerra, plazerra zelako ikusgarria suertatzen ari den Laudio bigarren etapa erabakigarri hau, 60 kilometrozkoa, eta bitu, gogortasunaren erakusle, tropel hau, herenetan geratu zaigula, Eta hainbat eta hainbat txirrindulari gaztetxo, kontatzen ziguten oraindik, zelan, bakarrik kudeatu ahal izan dituztela 30 kilometro, eta bertan, aztertuak izan direla, tropelaren pedal kolpe kupidagabe horri esker. Beste behin ere, ezer oparitu gabe mendiko lidergoa bigarren postuan sartu da Santikurutzeko, pasada horretan. Ez zen puntuagarria, baina pedal kolpe itzelarekin etorri zaigu Laudiora, eta bistan da, pausu horretan ez duela ezer oparitu nahi izan. Kasu honetan talde lana egiten eta bermatzen Mirari Gotziren maillot horia. Bake Movistarren, pedal kolpea itzela eta ardura dexentea zuten, maillot garrantzitsuenak defendatzen, baina maizuki lortu dute eta lortuko dute, mantentzea bi maillot horiek. Eta bitartean bi ausart etaparen bila, tropelaren ekimena bertan bera uzteko nahian, dagoeneko, Gardearako bidean ikusiko dugu, aber kapaza diren, tropelak proposatutako erritmoa ezer ezean uzten. De nuevo Justine Ompraret en cabeza de carrera. Ahí vemos a la ciclista francesa acompañada Por otra corredora del equipo Mirat, del equipo salmantino, que lo está intentando, las cosas como son en esta segunda etapa. Ahí está pasando al relevo la ciclista del equipo Mirat. Hemen dekogu harro bikote hau tropelaren ekimena bertan behera hau uzteko nahian, baina tropela, wow, zelako pedal kolpearekin datorkiguna. Hor dekogu txirrindulari frantsesa eta salamankarrak bertan behera uzteko nahian, baina tropela kupida gabe dago gaurkoan, ez die inongo aukerarik emoten eta badirudi elkarturik plazaratuko zaigula Laudioko helmuga puntu honetara beraz adi, adi, ez ote dugun izango bigarren etapa honetan sprint bat, ze dagoeneko indarrak justutxu ibiliko dira, tropelak plazaratu duen erritmo, kontroleko erritmo horri esker edo horren erruz, eta luze luze eginda dagoeneko txirrindulariak pulsazioak berreskuratzen, orain joko dute eskumara eta beste behin ere Gardeako pasoaren ostean, helmugaratuko zaizkigu hemen Laudion, beraz adi, adi prestu zuen txaloak eta oihuak hauspotzeko emakume gazte hauek luze luze eginda datozela bigarren etapa honetan, etapa erabakigarrienean, emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan. Absorbidas ya, por tanto, la ciclista del equipo Mirati, Justine Ompraret. De nuevo el pelotón agrupado, ya ahora sí que sí, más que enfilado, velocidad de vértigo la que imprime el grupo principal que, si nada ni nadie lo impide, va a llegar aquí a la avenida Zumalacárregui compacto, disputándose el sprint para dilucidar quién se lleva la victoria en esta segunda etapa. Aquí en Llodio estamos afrontando prácticamente los últimos 5 kilómetros de etapa. Hala dirudi eta zelako eredu ederra, gazte, kadete eta junior mailako, txapeldun hauen ekimena, ez? Zelako eredu ederra etorkizuneko txirrindularientzako eta harrobi lanetan ari diren Laudioko txirrindulari elkarteak eta Aiaraldean dauden beste txirrindulari elkarteentzako, Amurrioko txirrindulari elkarteak, Aiarakoak, zelako lan ederra egiten duten, gaurko moduko, lasterketak, plazaratzeko, ez? Emateko bide etorkizuneko talentu horri. Hemen dekogu tropel koloretsua Gardeako pasotik, azkenengo pasoa, eta laster, ja, giro ederra Zumalakarregin, jendea erruz, dagoeneko bestelako orduak dira, eta zaleak bertan ditugu errepide bazterrean txalotzeko eta hauspotzeko ziurrena sprint bat izango dena. Beraz, emakumeen Aiarako bigarren edizio honetan, bigarren etapa erabakigarri honetan, ikusiko dugu nor gailenduko den, esprinean Zumalakarregiko zuzen eder honetan. Dagoeneko jende gazte eta heldu errepide bazterrean zarata egiteko prestu. Txirrinak, motorrak, hurruka dekoguz, Laudioko irtera honetan, helmuga honetan, soilik, laster batean soilik 50 txirrindulari plazaratuko zaizkigu, baina ze nolako txirrindulariak? Hor dekogu Mirari Gotzi, lehengo postuan luze eginda maizuki, tropelaren, erritmoa proposatzen, eta bidelagun ondoan, protagonista izandako hainbat eta hainbat emakume gaurkoan pedal golpe itzelarekin etorri direnak Laudioroko bigarren etapa honetara. Gogoratu hau dela emakumeen Aiarako bira bigarren edizioan. Entrando ya prácticamente en el polígono industrial de Laudio, el pelotón totalmente agrupado, ocupando el ancho de la calzada, así que el sprint está servido. Vamos a ver quién es la ciclista que se lleva la victoria. El año pasado fue la propia Mirari Gochi, la que se imponía aquí en esta avenida Zumalacárregui al sprint, en lo que era la primera etapa de la Aiarako Bira. Veremos a ver si vuelve a repetir o no triunfo la corredora del Baqué. que va a ser en cualquier caso la ganadora final de la clasificación general. Ya no va a haber posibilidad alguna de que ni tan siquiera Valeria Piñol le superen esos 30 segundos que ayer la ciclista ayalesa obtuvo en la meta de Amurrio. Trata de comandar también el pelotón en el tramo final para no verse sorprendida en esa rotonda, y encaramos ya la recta final aquí en la avenida Zumalacárregui. Vamos a darles el último aplauso, el último ánimo, el último aliento a las ciclistas. El pelotón totalmente estirado, el sprint está asegurado. Últimos 300 metros para dilucidar la ganadora final de esta segunda etapa de la Aiarako Bira. Ahí están llegando prácticamente al embalaje final el grupo pugnando por esas primeras posiciones, por esa posición final. Le damos ahí ese último aplauso. Vamos a ver a Aitana Gutiérrez, que se disputa la victoria. Aitana Gutiérrez, Aitana Gutiérrez, Aitana Gutiérrez. Bueno, izugarria. Victoria para Aitana Gutiérrez, la corredora del Baqué, la más rápida en la llegada final aquí al Laudio. Benetan izugarria Aitana Gutierrezen ekimena egun osoan zehar, mendi pauso guztietan lehenengoa edo bigarrena plazaraturik eta txapeldunen antzera amaierako rush horretan Laudioko Zumalakarregiko zuzen paregabe honetan maizuki plazaratu zaigu txapeldun zorionak, Bake Movistar taldearentzat, guztiz protagonista emakumeen, Aiarako bira honetan, bigarren edizioan. Benetan txalotzekoa txirrindulari hauen ekimena, txaloak eurentzako, mesedez. Ahí tenemos la clasificación general, que no ha sufrido cambio alguno. Recuperamos también la clasificación parcial en lo que ha sido la victoria de Aitana Gutiérrez, en este caso aquí en la avenida Zumalacárregui, la ciclista del Baqué, que se ha hecho con la victoria, la entrada también en meta para la corredora del Río Mera. Y lo dicho, el triunfo parcial de Aitana Gutiérrez por delante de Adriana Vargas, tercera posición para Yuna Montalbán, cuarta Nasara Odriozola, la ciclista del Zug Limousin, quinta Vega Álvarez, la corredora del HID Ciudad de Salamanca, sexto puesto para Maialen Narbona, séptima Ane Zubeldia, la ciclista guipuzcoana, octava Daniela Arce. Esas son las primeras 8 posiciones en la meta aquí de la avenida Zumalacárregui. Y lo dicho, la clasificación general que no ha sufrido cambio alguno, mientras que la clasificación por equipos se la nota el conjunto del Bikester Woman. Ya fue ayer la mejor escuadra, hoy ha vuelto a repetir por delante de Zug Limousin. Tercer puesto para Mirat Team, cuarto RPK Udapa, meritorio el papel también del equipo alavés con todo corredoras de categoría cadete. Cuarta posición para el equipo RPK Udapa en la clasificación por equipos en el día de hoy. Quinto ha sido Occident Punta Galea, sexto Electromercantil y séptimo el equipo navarro del Timac Agro. Esas son las primeras posiciones en la clasificación por equipos en el día de hoy. Aplauso también para estas neskas entrando aquí en la línea de meta. Hortxe ditugu, bai, txirrindulari arabarrak eta zorionak eurentzako, talde gaztea plazaratu baitute hemen, emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan eta RPK Udapak zer eta laugarren postuan zortatu zaigu. Beraz, benetan, harro egoteko moduko postua hemen, emakumeen Aiarako birar honetan. Esan bezala, Bicester Women's Academy izan da protagonista eta txapeldun, taldeen artean, bigarren postuan Zuk Limousin talde gipuzkoarra eta ostean Miratin, talde salamankarra. Bosgarren, bueno, RPK Udapa esan bezala laugarren postuan eta halaxe talde guztiak, 150 txirrindulariz bueltan plazaratu dizkigutenak, kadete eta junior mailetan benetan eredu paregabea goi mailako txirrindularitzaz, gozatzeko aukera izan duguna. Beraz, eredu paregabea proposatzen digutena, harrobiko lana, zalantza izpirik gabe egiten dutena talde hauek, eta esan bezala gogoratu izen hauek, Mirari Gotxi, Valeria Piñol, Aitana Gutiérrez, Adriana Vargas, Maialen Narbona, Ane Zubeldia, Peña Garicano, ez, Irene Moreno Capa, eta Ibet Alcaraz Lorente. Gogoratu izen hauek, ze jakitun izazuen, hurrengo urteetan ziur gaude, pro itxulietan izango ditugula. Ahí tenemos la clasificación general final, efectivamente, con el triunfo. De Mirari Gochi después de su victoria ayer en Amurrio, por delante de Valeria Piñol a 54 segundos en esa clasificación general queda Aitana Gutiérrez, la vencedora en el día de hoy, la ganadora también del maillot rojo de la montaña, cuarta posición en esa clasificación general para Adriana Vargas, también la ciclista catalana, la corredora del Bicester Woman, quinta Maialen Narbona, la corredora del Occident Punta Galea, sexta Ane Zubeldia, la corredora guipuzcoana, séptima Irene Moreno, la salmantina del equipo Mirat, y octava también la gironí Ibet Alcaraz. Así que tres corredoras entre las ocho primeras en esa clasificación general para el Vice Ter Woman, lo que le posibilita, como les decíamos, el triunfo también en la clasificación general por equipos. Gogoratu Zumalakarriko estanean, laster batean izango ditugula txapeldunak, emakumeen Aiarako biran txapeldunak suertatu zaizkigun txirrindulari gazteak, beraz ez galdu aukerak txalotzeko eta zoriontzeko, penintsula osotik etorritako txapeldun gazteak, eh? Plazaratu hemen, txirrindularitza eskolaren, lokaletik, Zumalakarregin, dekogun, estan eder honetatik, eta txalotu mesedez, 150 txirrindulari hauek ospatu euren ekimena emakumeen Aiarako biran gaude, bigarren edizioan, froga interesgarri honetan etorri dena, bide emoteko gaztetxoen talentuari, eta talentu hori Araban ordezkatua dugu RPK Udapa taldearekin, eta zelako maila erakutsi diguten, gaztetxo hauek, kadete mailako hauek, laugarren postua lortuta talde bezala, talde gazte honentzat benetan zaila izan da, erakustea duten, talentu hori, tropela benetan, zaildua zelako, hemen zeuden taldeak klasikoak direlako, gazte txirrindularitzan, eta benetan lan eskerga izan dute, eta beraz badugu zer ospatua RPK Udapa taldeak laugarren postu horrekin. Harro izan behar dira neskatoak, eta hemen gu be bai, guk, harro, taularatuko zaizkigunez guk txalotuko ditugu eta ospatuko dugu eurekin lortutako, laugarren postu hori. Esan bezala, izugarrizko aukera etorkizuneko txapeldunak ospatzeko hemen, Laudion emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio horretan, gogoratu bi etapaz osaturikoa, ziur gaude etorkizunean etapa gehiago izango direla. Gaztetxoek erakusten diguten lana eta gaitasuna bide emango du ziurrena babes gehiago lortzeko, eta ados gaude, eta benetan animatzen ditugu erakundeak babestu dezaten gaurko moduko froga hauek bide direlako eta berme etorkizunean Euskal Herri mailan txapeldunak egoteko, ez? Uxua Ostolaza nola, hala etorriko zaizkigu gaurkoan ikusitako gazte hauek Laudion. Beraz, ez galdu aukera, etorri laster batean aiziko bait gara, sarien banaketarekin, dagoeneko loriatsu eta preziatua bihurtzen ari den emakumeen Aiarako bira honetan. From the moment of my opened eye, been looking for a guided light to lead me on my way. Yeah, lost, struggling to make the top. A slipping grip can't hold me up. It's the game of life we play. When everything comes crashing down, be at your door when I hear the sound. You say the word and I'll stay the night. You wouldn't text if you moved on. You wouldn't keep me in your phone unless you knew that you were wrong. Now, from this moment rolling up, a speeding train can hold it up. You and I, we lost our way. You cheated light and ran away, and I got stuck with a knife in me, and this pain won't go away, go away. But still, when everything comes crashing down, be at your door when I hear the sound. You say the word and I'll stay the night. You wouldn't text if you moved on. You wouldn't keep me in your phone unless you knew that you were wrong. But I hold on, but I hold on, but I hold on for dearest life until you're gone. I'm out of the frame, don't hold your breath. I'm used to the pain, but baby, don't forget. It's all fun and game until the final step. That's when you overstep. You know that I'm weak, you exploit that, yeah. I'm down on my knees when you place your bet. Keep telling myself it's the last of it, but I hold on. When everything comes crashing down, be at your door when I hear the sound. You say the word and I'll stay the night. Txikitxo bat. Bueno, sariak banatzeko prestu gaude eta bitartean aprobetxatuko dugu elkarrizketatzeko protagonista batzuk, hemen daukagu talde klasikoko gaztetxoak, H&D Hogar y Decoración, Salamankako taldeak, eta bueno, galdetuko diegu ea zelako giroa izan duten Aiarako, bueno, emakumeen Aiarako bira honetan. Bueno, chicas, bienvenidas a la segunda edición de la Emakumeen Aiarako Bira desde Salamanca, un equipo clásico en la sección de chicos y vosotras también haciendo historia, ¿no? Y contando el nivelazo que hay en Salamanca. ¿Qué tal lo habéis pasado en Aiara? Muy bien, ha sido muy divertido, la verdad. Ha sido una carrera muy bien hecha, aunque me hubiera gustado hacerlo mejor, pero para la próxima. Bueno, esto se hace carrera en carrera, ¿no? Hay que contar vuestra historia, hay que entrenar, hay que hacer un trabajo de equipo. Aquí hay mucho vacile por detrás, pero ¿qué? ¿El año que viene volvéis o qué? Hombre, claro. ¿Y con ganas de ser protagonistas y darlo todo? Evidentemente. Bueno, zorionak, mila esker, etortzeagatik, os esperamos el año que viene con el nivelazo de siempre desde Salamanca a H&D Hogar y Decoración. Felicidades. Gracias. Sí. Bueno, vamos llamando a Aitana Gutiérrez, a Adriana Vargas, Yuna Montalbán, el equipo Bicester Woman, además de Aisea Tamayo, Irene Moreno, Valeria Piñol, Vega Álvarez y Mirari Gochi. Vamos con la ceremonia protocolaria en breve. Beno, tipitapa plazaratzen ari zaizkigu txirrindulariak, gaurko zalantza izpirik gabe protagonistenak, zelako ikusgarritasunez kudeatu duten, Laudioko etapa hau, 60 kilometro bihurri, nahiko klasikoak, errepide zigizagatzu eta Santi Crutzeko igoera horretaz baliaturik, erritmo bortitza kudeatu dutela. Gogoratzen dizuegu tropelean, tropel koloretsua, 150 txirrindulariz osaturikoa, gaurko etapan, Hasiera hartu dutena hemen Laudion, eta aldiz bukatu, 50 luzeko tropela izan dugu sprint eder batean Zumalakarregiko zuzen honetan, dagoeneko giro polita hemen podiumeko stage honetan, eta ziur egon, aukera izango dugula, elkarrizketa batzuk egiteko, ikusteko zelakoa sentitu duten emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio hau, gogoratu hemen ditugula etorkizuneko txapelduna kadete eta, junior mailatan, ziur egon hurrengo urteetan, urte batzuen buruan, pro etapetan izango ditugula, Itzulia Women edo Tourrean, Badute nora begiratu, zelako denboraldia egin izan duen Uxue Ostolazak aurten, edo zelako ikuskizuna eman duen Demi Vollerinek, adibidez Itzulia Pro Amurrion esprinean, ez? Gaurkoan be bai, zergatik ez? Adi egon, gogoratu euren izenak izango baitira etorkizuneko txapeldunak. Hau da emakumeen Aiarako bira bigarren edizioa, eta hau da antolatzen ari den hau, gogoratu historikoa izango dela, etorri baita Aiarako bira hau, geratzeko, bultzatzeko gaztetxoen, emakume gazteen ekimena eta talentua. 22 talde izan ditugu penintsula osokoak, Balearretatik, Kanarietatik etorritakoak be bai. Bizkaiko, Gipuzkoa, Nafarroa eta Arabako taldea izan dugu, eta noski Salamanca, Cáceres, Fuenlabrada, Gironatik, hainbatetan, bueno, Kantabriatik, be bai, etorritako han dagoen, harrobi maila izugarria da. Eta hemen ditugu, zaleak eta babesleak, bultzatzen ditunak, etorkizuneko gaztetxo hauen ekimena. Eta laster batean, esan bezala, ekingo diogu sari banaketari. Bueno, vamos ya con la ceremonia protocolaria. Comenzamos con los trofeos de lo que ha sido la etapa, la segunda etapa de esta Aiarako Bira. Así que en primer lugar llamamos a la tercera clasificada, en este caso la corredora del Timac Agro, la ciclista del equipo navarro del Club Ciclista Ermita Agaña, Yuna Montalbán. Entrega César Solaun, en representación de la Sociedad Ciclista Llodiana, el trofeo Ea, txaloa, a Yuna Montalbán. Bai, txaloak berarentzat. Hirugarren sailkatua. Ahí está recibiendo la medalla de César Solaun, el que fuera profesional también de la ruta o miembro de la Sociedad Ciclista Llodiana. Fuerte aplauso para Yuna Montalbán. Vale. Bueno, esan bezala bigarren taldean Adriana Vargas, Baister Women taldekoa, txaloak berarentzako. Marta La Laguna egongo da, ze garrantzitsua den, txirrindulari horien, eredua. Mila esker Marta etortzeagatik eta emotea be bai eredua eurentzako. Bona feina, felicitats para esta corredora de Girona. Bai, bai, ederto bigarrena sailkatua, bai. Ahí está en esa segunda posición Adriana Vargas, una vez más representando al equipo Baister Woman y vencedora, ganadora de esta segunda etapa de la Aiarako Bira aquí en Laudio, Aitana Gutiérrez. Entrega Sonia Respaldiza, concejala de Deportes del Ayuntamiento de Laudio, la medalla a Aitana Gutiérrez, ciclista del Bakia Movistar. Bai, zorionak, zelako pedal golpea plazaratu duena gaurko etapan, izugarria benetan protagonista, mendiko pauso guztietan, eta esprinean be bai, dana mugituta, maizuki gailendu da Laudioko Zumalakarregiko esprinean. Zorionak hirukote, zorionak. Felicidades, chicas. Vamos con el trofeo al mejor equipo, a la mejor escuadra en esta segunda etapa. Una vez más, como no, el equipo Baister Woman. Desde Girona, David López entrega el premio al conjunto gironí del Baister Woman. Otra vez protagonista sin duda alguna en la jornada de hoy. Fuerte aplauso. Bona feina eskuadra, muy bien, zorionak, izugarrizko lana egin duzue, protagonistak atzo eta gaur, gaur tinko, tropelaren ekimena bertan bera uzteko nahian, baina ezinezkoa izan da, hala ere, talde moduen lehenengokoak, beraz, felicitats, zorionak zuentzako. Bueno, pues esos son los premios, Los trofeos a lo que ha sido esta segunda etapa aquí en el audio. Vamos ya con los maillots, las clasificaciones generales finales. En este caso el maillot morado, el maillot de la gobernanza feminista del audio, el maillot de la combatividad. En este caso para Irene Moreno, la corredora del equipo Mirat, entrega a Carmen Altuna, la concejala del Ayuntamiento del Laudio, impone el maillot morado a Irene Moreno, la ciclista salmantina. Fuerte aplauso para ella. Bueno, felicidades al equipo Mirat. Protagonistas también en esta segunda etapa, Llodio, y durante la etapa de ayer también, demostrando el nivelazo que tienen y el buen estado de forma en el que se han presentado en esta segunda edición de la Emakumeen Aiarako Bira. Zorionak. Ahí está Irene Moreno, una de las destacadas en el día de hoy, equipo Mirat Fertilizantes, una de las empresas míticas también de Salamanca, sponsorizando ahora mismo a este equipo cadete. Bueno, vamos con el maillot gris, en este caso la primera cadete alavesa, Haizea Tamayo, la corredora del RPK Udapa, entrega Estíbaliz Sasiain ese maillot gris, impone a la ciclista vitoriana del equipo RPK el maillot como mejor cadete alavesa. El aplauso de todos y todas nosotros para Haizea Tamayo. Halaxe da, Haizea Tamayorentzat zorionik handiena RPK Udapa taldearentzat, hemen erakusten errepidean duten maila, harrotasunez, lotsa barik, erakusten oso talde gaztea plazaratuko dute RPK Udapa talde arabarra, baina hara hemen daude gaurkoan, podiumean, eta gogoratu talde moduen laugarren postua lortu dutela, beraz, biba zuek neskak, zorionak. Zorionak Haizea, también protagonista esta cadete de primer año. Vamos con el maillot rosa, el maillot patrocinado por Iza Ascensores, lo va a imponer Iñaki Sasi como presidente de la Fundación Euskadi a la líder de la clasificación como primera cadete, en este caso para Valeria Piñol. Ahí está la corredora catalana, segunda clasificada en la general final, ese maillot rosa para Valeria Piñol. Hemen dago Valeria Piñol, felicitats! Lan ederra lortu du, plazaratu dute talde moduen eta bera be bai, saria eramango du maillot eder honekin. Ez, Gironatik etorri zaigula txapeldun hau. Esker mila. Felicidades para Valeria Piñol. Bueno, vamos con el maillot turquesa, patrocinado también por RPK, a la mejor junior alavesa en este caso. Ahí está ese maillot, lo va a imponer Maite Cortázar, concejala del Ayuntamiento de Llodio, cómo no, a Mirari Gochi. Beno, txaloak berarentzako gorde pixka bat, gero etorriko zaigu hainbatetan Mirari Gotxi gaurkoan protagonista eta txapelduna izugarrizko pedal kolpearekin plazaratu zaiguna emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan juniorrik onena baiarakoa da, ezagutzen du ze maila eta ze errepideak ditugun hemen Baiaran, beraz txalorik indartsuena Mirari Gotxirentzat mesedez. Ahí está Mirari Gochi, fuerte aplauso para la Amurrioarra. Eskerrik asko también para Maite Cortázar, concejala del Ayuntamiento del Laudio. La mejor junior alavesa, ese maillot turquesa. Bueno, vamos con el maillot verde, patrocinado por la Diputación Foral de Álava. La clasificación de los sprints intermedios lo va a imponer también Carmen Altuna, concejala del Ayuntamiento de Llodio, a Vega Álvarez, corredora del HID Ciudad de Salamanca. Epa, hemen dago Vega Su gran Álvarez. etapa, su gran actuación para Vega Álvarez, ese maillot verde, maillot sponsorizado por la Diputación Foral de Álava como líder de la clasificación de los sprints intermedios. Ha estado muy atenta durante todo el día de hoy. Aquí tenemos toda la escuadra empujando, sí. Zorionak, zorionak Vega Alvarezentzat, Salamancatik oso maillot ederra, sprinena, eta erakusten zelako maila dagoen Salamancatik, beste talde klasiko bat hemen Aiarako biran, eta emakumeen talde potente bat ekarri dute, zorionak. Zorionak, felicidades, Vega. H y D, Ciudad de Salamanca, junto a Mirat, dos de los tres equipos salmantinos protagonistas en el día de hoy. Maillot rojo, maillot de la clasificación de la montaña en este caso. Lo va a imponer David López, el que fuera también corredor profesional. Se lo va a imponer a Aitana Gutiérrez, la corredora del Baqué, como líder de la clasificación final de la montaña, después de haber puntuado prácticamente en todos los pasos en el día de hoy en Santi Kuruc. Aitana Gutiérrez se hace con esa preciada prenda, con la victoria parcial en la etapa de hoy y con ese maillot que impone David López a la ciclista del Baqué Movistar. Y el aplauso de todos y de todas. Zorionak Aitana Gutierrezentzat, erakutsi baitu maisuki moldatu dela gaurko etapan, pausu guztietan puntuatzen lehenengo edo bigarren, eta benetan kontrolatzen, ihesako guztiak, mozten saiakera bakoitza, eta izugarrizko pedal kolpearekin. Benetan maila ederra ekarri duena. Bueno, y el último maillot, en este caso el amarillo, para la ganadora final, para la vencedora final, lo va a imponer la concejala del Ayuntamiento de... Perdón, sí, vamos con la clasificación general en las tres primeras posiciones en este caso, antes del maillot. La tercera plaza es para Aitana Gutiérrez, del equipo Baqué. Entrega el trofeo Marta La Laguna. Bistan da, Aitana Gutiérrez izugarrizko pedal kolpea ekarri duela, hirugarren sailkatua izango da, orokorrean, emakumeen Aiarako biraren, bigarren edizioan. Eta noski eredu bat, txirrindularitik txirrindularira, ze garrantzitsuak diren ereduak, eta hemen neskato hauek, bihurtuko direla etorkizuneko txapeldunak, badute nora begiratu. Bueno, ganadora hoy, ganadora de la montaña, tercera en la general final, sensacional, Aitana Gutiérrez. Segunda plaza, igual lo más sensacional se puede decir, para Valeria Piñol, la ciclista de primer año cadete del Bicester Woman, impone o entrega, en este caso Estíbaliz Aseain, el trofeo a la ciclista del Bicester Woman. Bai, segunda en el día de ayer, segunda en la clasificación general final, Valeria Piñol. Halaxe da, eta kadete gaztea, plazaratuko zaigu hemen, Aiarako biraren bigarren, edizio honetan, pedal golpe izugarriarekin eta ziurrena, aizu, kadetea izanik, datorren urtean be bai etorriko zaiguna, beraz, zorionak. Bueno, y cómo no, la ganadora final, el maillot amarillo, lo va a entregar, lo va a imponer Sonia Respaldiza, concejala del Ayuntamiento de Deportes de Laudio. A quien si no, Mirari Gotti. Ea txaloak Amurriorat, izugarrizko pedal golpearekin plazaratu zaiguna, emakumeen Aiarako bira honetan, ezagutzen zituen errepideak, forma ederrean etorri da, eta erakutsi du duen talentua, Bake taldeak maizuki, bi postu garrantzitsuak eskuratuz, eta talde lana eginez, zorionak Mirari, zuretzako da emakumeen Aiarako biraren, bigarren edizio honen, lidergoa eta maillot horia. Zorionak, neskato. Bueno, pues ese es el podio final de la clasificación general con Mirari Gochi, escoltada por Valeria Piñol y por Aitana Gutiérrez. El trofeo de Sonia Respaldiza para la ciclista amurriarra del equipo Baqué Movistar. También el ramo de flores y, cómo no, la chapela. Dejamos de un lado de momento la gorra de equipo, nos enfundamos la chapela de campeona, brillante vencedora después de haberse impuesto en el día de ayer. Ganó también el año pasado la primera etapa. Zorionak, Mirari Gochi, Zorionak, Valeria Piñol, Zorionak, Aitana Gutiérrez. Bai, bai, merezitakoak txalo hauek, hemen dagoen talentua, etorkizuneko txapeldun hauen, ekimena eta grina eskertzekoa baita. Bueno, llamamos también al resto de... No te vayas, no te vayas, Aitana. Te colocas ahí el maillot rojo, efectivamente. Subid también Vega Álvarez, que suba también Aisea Tamayo, Irene Moreno, el equipo Bicester Woman, por favor. Subimos al podio todas. Bai, halaxe da, emakumeen Aiarako biran gaude. Y recibimos también el homenaje en forma de aurresku de parte de Bai. la organización, las instituciones. Euskal Herriko mendebalde basatian gaude eta Euskal Herrian zer eta aurrezkoa dugu ohorez eta omenez ospatzeko sarituen ekina eta grina hori, beraz txapeldunen artean txapeldunak hemen ditugu. 150 txirrindulari plazaratu zirela eta gaurkoan txapeldunak ditugu, merezitako ohorea, jasotzeko prestu. Beraz, argazkiak, noski, sare sozialak,. Txaloak eta ufadak. Zorionak, eta txon, itxoin, esperad, esperad. Venga, aurreskua, mesedez. Ea, zuentzako, zuen omenez. Zorionak hemen aurreskuarekin, lau zatiekin, aurrez aurrea, esku aldatzekoa, zortzikoa eta kontrapasarekin, ongi etorria eta ospatzekoa badugu, hauek dira etorkizuneko gure txapeldunak, emakumeen Aiarako biraren bigarren edizio honetan, txapeldunak suertatu diren hauek. Orain izango dugu aukera berarekin hitz egiteko eta kontatuko digute zelan sentitu duten, zelako antolakuntza gozatu duten eta zelan ikusi dituzten Aiaraldeko errepideak. Bueno, con Mirari Goiti, recién bajada del podium, dejando el trofeo, la txapela. Bueno, Mirari, zorionak, eh? Eskerrik asko. Bueno, ¿qué tal? ¿Emocionada? Sí, la verdad que al final era un objetivo de la temporada poder ganar aquí, al final es la carrera de casa. Y bueno, ayer lo conseguí, hoy también quería dar las gracias a mi compañera haciéndole ganar la carrera, porque también ha hecho una temporada muy buena y lo hemos conseguido, así que muy contentas. Bueno, ganaste el año pasado aquí, este año has ganado en Amurrio, te llevas la general, más no se puede pedir en la carrera de casa. No, la verdad que muy contenta, ya te he dicho, y pues nada, buen final de temporada, ya nos quedan unas pocas carreras, así que muy contenta. Ayer te levantaste y lo primero que tenías en la cabeza era hoy gano, y ganaste. Sí, a ver, es que la carrera de casa es un objetivo que creo que tiene todo el mundo. Entonces, pues ayer ganar no me lo creía, todavía me sigo sin creer que he ganado la Aiarako Bira, al final es la carrera de casa, lo que yo creo que todos los de aquí tenemos como objetivo y muy contenta. Bueno, hoy te toca pagar algún pastelito, ¿no? Bueno, no, eso ya los ¿No? padres, eso los padres. No, si has ganado tú, tendrás que pagar tú. No. Bueno, zorionak, eh? Mirari Gotti, la vencedora de la Aiarako Bira 2025, sin duda alguna, una de las grandes protagonistas. Bueno, eta hementxe dugu Mirari Gotxiren moduen, amurrioarra, hemen ditugu Arabako taldea, RPK Udapa, eta ibili direla maizuki, emakumeen Aiarako biraren bigarren edizioan. Eta galdetuko diogu zelan egon diren, zelako maila ikusi duten aurten emakumeen Aiarako bira honetan. Maila handia, bueno, zelako pedal golpea zenuten? Nahiko ona. Nahiko ona, eta talde moduen espero zenuten halako errendimendu ona izatea? Ba, bai, beste lasterketa batzuetan ondo ibili gara be bai, eta bai, espero genuen apur bet. Baina eskuadra gaztea, baina plazaratu zarete lotsa gabe, eh? Zer da hau? Bai, lotsa gabe, bai. Beraz, Araban badago maila eta badago grina, ez? Bai. Bai, eta hurrengoetan topera etorriko zarete? Bai, hurrengo urtean gehiago. Beraz, datorren urtean Udapa izango dugu lehenengoetan? Bai, gogo askokaz etorriko gara berriz. Biba zuek, neskak, animo Udapa RPK taldea, zorionak, talde arabarra topera ibili da, laugarren postua lortu da. Beraz, txaloak eurentzako, biba zuek, venga neskak. Bueno, pues con el protagonismo de las corredoras que sin duda alguna han hecho las delicias del ciclismo femenino durante estos 2 días aquí en Ayala, Amurrio Llodio, Llodio Amurrio, el agradecimiento también a las sociedades, a los clubes ciclistas implicados en la puesta en marcha de esta segunda edición y, como no, a todos los patrocinadores, empezando por el Ayuntamiento de Amurrio, siguiendo por el del Laudio, Fundación Vital, Diputación Foral de Álava, IZA Ascensores, bueno, pues en definitiva, quienes han hecho posible esta segunda edición y emplazándonos a una tercera, bene benetan eskerrik asko. Bai, halaxe da, erakundeen bultzada funtsezkoa da, eta federazioak, txirrindularitzako elkarte guztiak, hala nola Orozkoko udala, Amurrioko udala eta Laudioko udalari esker, gauzatu izan dugu emakumeen Aiarako bira hau bigarren edizio honetan. Ziur gaude etorkizunean, honek jarraituko duela, badago talentua eta badago txirrindulariak non nahi, grina eta bertuteak, erakusteko pronto, eta gu, euren testiguak izango gara, ikusiko dugu zelan formatzen diren pertsona eta txirrindulari moduen. Esker mila guztioi laguntzen, bide bazterrean bultzatzen eta honekin batera, esteitxean egon zareten guztioi, esker mila, ongi etorriak hurrengo urterako, beraz, badakizue non gauden, Aiarako bira irekia izango da etorkizuneko talentudun emakumeentzako, beraz, gozatu aurtengoa eta ondo izan datorren urtera artio. Lo dicho, esperemos vernos en una próxima edición, esperemos que el próximo año seguro podamos estar aquí de nuevo contando la tercera edición de la Emakumeen Aiarako Bira. Un placer, eskerrik asko, gracias a todos y a todas.